Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, mikrofonak piztuta eta kafe makina martxan. Gainera kafea erosi dugu, azken egunetan kafe gabe ibili garelako. Zuen goiza goxatzeko prest etorri gara. Ostirala da eta egutegiaren arabera 19 egun falta dira urtea amaitzeko. Ez dakit hori modu egokiena den entzuleen goiza goxatzeko inigo. Batzuk agian urtea amaitzeko desiatzen egongo dira, baina beste askori ziur naiz denboraren abiadurak beldurra edo ezin egona eragiten diela. Tira, izan bata edo bestea, urtea amaitzear da. Eta horrekin hasi dira 2025 urteko memoriariketak. Zein izan diren albiste nabarmenenak, zenbat ospetsu joan zaizkigun, edo zein den Googleen gehien bilatu dugun hitza esaterako. Google bilatzaile erraldoiak bere 2025 Year in Search argitaratu du aste honetan. Pop kulturako une ahaztezinetatik abiatuz pertsonaia famatuen heriotza eta albiste tragikoetara. Zein dira mundu mailan gehien bilatu diren hitz edo kontzeptuak? Antza denez, Gemini izan da mundu mailan gehien bilatutako kontzeptua, baina zer da Gemini? Hitz gutxitan esan da Googleen adimen artifiziala. Hitz askotan Gemini, Google, DeepMindek garatutako lenguaia multimodaleko hainbat hizkuntza eredu hainbat dituen familia bat da. Lambda eta Palmen txuren ondorengo gisa sortu dituztenak. Nio? Eta urtero errepikatzen den kontu bat. Googleen gehien bilatutako gauzetako bat oso urrun sentitzen dugun zerbait da. Kriketa, India eta Ingalaterraren partida zehazki. Uzkia dogo, kriket, zerua dukabe, zeru epeleta begitxua. Gilnezka gaztek elkarre, historio gardenak, dana gezurra da. Ankerak eta bihotze. Baina hirugarren kontzeptu bilatuenak ez gaitu harritu. Charlie Kirk irailean tiro jo zioten Utahko Unibertsitateko kampusean hitzaldi bat ematen ari zela. Erietxera eraman zuten hasieran, baina berehala jakinarazi zuten hila zela. Amerikako Estatu Batuetako presidente Donald Trumpen gertuko aliatua eta USA Turning Point mugimendu kontserbadorearen sortzailea zen Kirk. Erasoaren hurrengo egunean, Tyler James Robinson, 22 urteko gazteak, bere burua entregatu zuen poliziaetxean. Polemikoa zen Kirk. Berak, esana zuen, suzko armek eragindako eriotzak, nolabait, horrela ordaintza merezi zuten prezio bat zirela, ez? Berak, horri onartzen zuela armak eramateko eskubidea bermatzen bazuten behintzat. Begira zer gertatu zaion. Halaber, migrazioaren, feminismoaren eta kampusetako anistasuraren aurkako jarrerak ere azaldu zituen. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Look how I'm living now. Police be tripping now. Yeah, this is America. Guns in my area. I got the strap. Baina Charlie Kirk ez gain, urte honetan hildako beste 4 pertsona ere agertzen dira Googleen zerrendan. Batetik, Diane Keaton aktorea, abeslari, zinema zuzendari eta ekoizle estatu batuarra. Urriaren 11 zendu zen.
Beste aktore bat, Michelle Trachtenberg, Eurotrip, Gossip Girl, Buffy edo Gadget inspektorea lanetan agertzeagatik ezaguna. 39 urterekin zendu zen otsailean gibeleko gaixotasun baten ondorioz. Hulk joan ere asko bilatu omen du jendeak, borrokalari estatu batuarra uztaian hiltzen 71 urte zituela. Eta azkenik Ozzy Osbourne metal musikako abeslari eta konposatzailea izan zen, 40 urte baino gehiagoko ibilbide oparoa izan zuena. Black Sabbath taldearekin hasi zuen bide hori eta ondoren bakarlari gisa jarraitu zuen. The light in the window is a crack in the sky. I stare into darkness in the blink of an eye. I let your tears to learn you'll never be coming back. The man in the dark will bring another attack. Your mama told you that you're Eta abestiei dagokien ezer, hemen Googleek banatu egiten du. Batetik letra bilatuenak azaltzen dizkigu. Eta hor erregea Bad Bunny da, antza denez, mundu mailan Debí tirar más fotos abestiaren hitzak izan dira bilatuenak. Eta begira zein bitxia, bigarren letra bilatuena, Tablo Bale abestiarena da. Tablo Bale Indonesiako abesti bat da, Silet Open Up artistarena. Nik ez nuen entzuna, baina begiratu dut, eta 369 milioi ikustaldi ditu kantaren bideoklipak. Hirugarrena Alex Warren estatu batuarraren Ordinary kanta da. Eta hau musikari buruzko beste zerrenda batean agertzen da. Badakizue, Googleek zuk kanta bat, ahopetik abesten badiozu, saiatzen dela asmatzen zen kata den? No. Ba hori ere neurtu dute. Eta horretan gehien bilatutakoa Golden izan da. Cape Popeko abestia. Too wild, but now that's how I'm getting paid. Could that see on stage? I'm done hiding now. I'm shining like I'm gonna be. We dreaming. Hain justu horren inguruaz hitz egingo dugu gero Aiora Mujikarekin, baina oraindik urtearen errepasoa egiten jarraituko dugu. Lekuei dagokienez, 3 datu oso interesgarri eskaini dizkigu Googleek. Liburutegi bilatuena, lorategi botaniko bilatuena eta tren estazio bilatuena. Ba, ze ederra, honakoak dira emaitzak gainera. Liburutegi bilatuena Porton dago eta Libraria Lello izena du. Art Nouveau estiloan eraikila dago eta Portugalgo liburu denda zaharrenetakoa da. Ederra da benetan. Trenari dagokionez, urrutiago joan behar dugu, Japoniara. Kiotoko estazioa da bilatuena. Eta lorategi bilatuena aldiz, Indian dago, La Bag izena du. Eta lorategi gorria esan nahi du. Harri txiki batzuk biltzen ditu nire esku aurrak, poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoak. Mai gainean utzita. Tamalez Googleek ez diguzten Euskal Herria hautatzen, baina Espainiar estatua eta Frantziar estatuko datuak ikusi ditugu, eta bitxia iruditu zaigu. Espainia mailan pertsona bilatuena aita santua izan da. Frantzian aldiz, Sebastien Lecornu frantziar politikaria. 2025ko irailean Emmanuel Macronek Frantziako lehen ministro izendatu zuen Lecornu. Urriaren 6an dimisioa eman zuen eta Frantziak sekula izan duen lehen ministrorik efimeroena bihurtu zen. Urriaren 10an Lecornuren bigarren agintaldia hasi zen Macronek lehen ministro berri izendatu ondoren. Ba badakizu ezer, agian geuk asmatu beharko dugula Euskal Herriko bilatuenen zerrenda. Hori egingo dugu gaurko saioan. Oso ondo. Ba, esan dugun bezala, Aiora Mujika gurera etorriko da, K-Pop Demon Hunters pelikulako Golden abestia ze aritzera. Eta baita Josu Iztueta ere, gure bidaiari maitatu aspaldiko partez etorriko da mountain bikearekin egindako bidaia bateaz hitz egitera. Eta saioa Arroio eta Ainhoa Etxeberria elkarrizketatuko ditugu kafe hutsa tartean Hantzis Lab laboratoriari buruz. Eta beste hainbat kontu entzuleok abenduak 12 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleoko Jana Maritorenaken be, egunon. Egunon! Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egunon. Egunon. Eta jak eseri zaigun zuekin Josu Iztueta, egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide, bai, Oiana, bai, orkestuko du nere burua. Geratu naiz Josu Iztuetaren bigarren abizena jakin badaki dala, baina espaldi etorri eztenez, hortxe geratu naiz, ez ziazu esan, Berkatorrikoa. Josu Iztueta. Bai, badakizu. Pista bat behar dut. Ba, ez dakit, niri abizen horrek txistu doinuak iruditzen, iradokitzen dizkit. Ya está, uste dut baietz. Jo, ez azkarrak zeaten. Bueno, igual ez, Entzuleok, behar dut segundu pare bat pentsatzeko, hemen gauza asko batera egiten ari diz. Eta, bueno, bagor bigarren kafeak 1080 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu iaia 18, abenduak 12, gu 3 edo besan da, dagoeneko 4 urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan. Naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Entzuliok nik hemen jarraitzen dute buruari ematen, gure txatean norbait laguntzen saiatu da, baina uste dut alperrik. Gorka jarri du altzelai, eta altzelai ez da Josu Iztuetaren bigarren abizena. Baina lehenizkia hori da. Hori da. Ai, Lehenizkia hori da. Ez da posible. Asko izango da. Bigarren izkia. Zeta, Hori da, asko, Josu Iztuetak atik zetarainoko kontuak ekartzen dizkigu. Bai, norkapetik tolosaraino, atik zetara, horixe. Bueno, ba orain bai, asmatu dut, kostata. Da, Goiuriren pista ona zen, baina, zegin odio, ez dute bere momentuan behar bezala harrapatu. Vuelan sin rumbo en un líquido olvido. Las tuercas de los latidos como un sordo oleaje. Ba, proiektu berria dator gure zenara nolabaite esateko eta atzo jaso genuen honen berri lose. Ez dakit horrela oskatu behar den, ze oakola badu gurutzatuta makiltxoa. Baina tira, Donostian jaio den rock alternatibo eta giro post-punkeko taldea da. Eta bertan, topa ditzakegu Diego Basaio bezalako abeslaria, Duncan Dun ezagun egintzena, kabaret pop eta bestelako proiektuetan. Fer García de Young Waiteko abeslari zena eta bera gitarrista bezala ere ariko da. Uriol Flores, besteak beste idoiarekin, ez dakit, izarorekin eta beste hainbat artistekin aritutakoa. Xabier Arratibel ere, Bananas taldeko kide dena baterian, eta Germán San Martín, Loquillo edo Kiko González bezalako artistekin teklatuetan aritu dena, lehen singela aurreratu dute. Hementxe, hay un hueco en algún sitio, eta badirudi, neguan zehar, euren lehen lan luze hori entzuteko aukera izango dugula. Que crujen en las ramas esta noche, un filo de frío azul silba sobre el agua. Sube conmigo y vámonos ya, el día empieza. Gure txatari begire jarriko gara egunero bezala, egun honen ere gaurko maite duta da atzo ze ederra pago eta urretxu gure gatazkaren inguruko literaturak, utzi duen arrastoa eta ekarpenak izan genituen Laura Mintegi eta Iban Zalduarekin. Pagoetan gaur ere gorka badaukagu saltxa. Egun hon dio Edita Brokosek, atzo ibili zinaten nostalgiari buruz hizketan, eta ez dut maite oraingoan gabonak lehen politagoak ziren.
orain, ez dakite daola magia eta gure zirkua, iaz oso gustora egon nintzen, eta horten berriz lortzen dudan. Bueno, batzait oso garbi geratu azkenean, gabonak maite dituzun edo ez borka. Akaso Goiuriren itzulpen neuronala behar dut, zen ereak ez du gehiagorako ematen, Inigo, gaur ondo pasa, bai, eskerrik asko, justu pagoetan hariko gara gaur, esan ezinekin, eta Uxuek Erejetaren diskoaren orkezpen kontzertu izango da, eta egia esan oso jende jatorra da, eta poza ematen ditan izango garela euren estreineko horretan, banda formatuko estreineko horretan. Gora Santa Luzi, oia, noiz da Santa Luzi? Gaur? Larumaten. Larumaten. Horrek esan nahi du, larumatetik aurrera eguna luzatzen hasiko dela. Bihar. Bai. Bueno, bai, iluntzea atzeratzen hasiko dela. Argi orduak oraindik murrizten jarraituko dute, baina arratsaldea pixka luzatzen hasiko da. Eta gero ja, solstiziotik aurrera, hor ja beste bizipos bate topatzen hasiko gatzaio bizitzari. Hauxe da bizitza, entzuleok neguak igarotzea. Kaixo egunon, dio Eba Brokosek, ederra dantza 27. Bai, Goiuri berandu hasi da, oian ez duzu ikusi, eta nik hemen notak ez ote dizkigu zuen oparitzen. Josu iztu eta haupa, ze jatorra dan, ez autu ginen. Ostras, lose ze ona, diote mendik. Haupa talde berrik. Bai, bueno, mentxe, ari zarete entzuten. Egunon gaztiak, egunon indioker, egunon. Hementxe dabiltza, tailerrak prestatzen, eta tira, animatu, tailer oso interesgarrak antolatu ditugu. Ba, indioker horren berri eman marko diguzu. Bai, noski? Etxean norberak pasta egiteko tailerra dira? Ez dakit. Nik izango nuke baietz. Baliteke. Ba, entzuleok, gure maite dutei begira jarri beharko dugu urrengo minutuetan, eta maite dutetan lehenengoa, Oiana Maritorena genberi eskatu beharko diot. Bueno, ze Oiana, ez altzaizu gustatzen nire izatea. Maite dut ez izango da noizbait, maite dutak bilatu behar izatea, Horre balio du? Ez. Hori behin saiatu zen, nik uste Dona Peian iznito saiatu zela hori nolabait sartzen eta hola jurisprudentzia sortzen, eta Julen Goikotxea segituan saiatu zen jurisprudentzia hori baliatu eta epaitegira eramaten, baina epaileak esan zion ez zuela onartzen frogaura. Bale, bardun ez errez. Baina maite dut ez, tekin nator eta gero maite dut bat agian. Maite dut ez da Gabonak aipatu dituzu eta aurrekoan, bakizuen Donostian bizi naizela, eta Donostian beti daukat zalantza argien... Arkeatu diana, Donostian bizi eta Donostiarra izan. Bai, Donostiarra naiz. Donostian bizi naizela, badiru dizera. Bai, matxinbentan jaio nintzen, baina Donostiarra zara. Bai, petu-petua gaina. Bai. Eta beti daukat zalantza Gabonetako argiak azkenean nork ordaintzen dituen, nork ez, merkatariak ote diren edo udalak ere zerbait jartzen duen. Ikuste dut udalak ere Donostia meitzat, gustatuko litzakela jakita zenbat jartzen duen. Baina... Publikoa izango da? Bai, datua bai, baina zutinez behiratu egia hori da. Bai, eta aurrekoan, larumatean jendetza zegoen Donostian, jakina. Zubia zelako eta hori guztia. Eta konturatu nintzen, postu edo zerbait saltzen den postuak dauden guneak argiz josita daude. Udaletxetik kontxarako bidean, noriaren inguru horretan postuak zeuden eta noria bera, orduan zuaitz bakoitzak argiak zeuzkan. Hori bai, noria pasa eta ez dago argirik. Eta orduan esate duzu, bale, ez dakit, dena paindu nahi baduzue, jarri hirian zehar, berdina, ibai ondoan dauden postuetan, hor, dena argiz josita dago, ibaian argia daude, zubian argia daude. Hori bai, beste kaletara pasatzen mazea, ez da hoizer. Orduan, kontsumismoarena argi ikusi nun, ez? Pixka postua dauden lekuan jarriko ditugu argiak hor egon zaitezten denak, eta gero lasai ibili beti bezala. Besterik gabe sentitu nun gaina jendetza zeon eta pixkat, deserosoa irutu zitzaidan, eta etxezki gustatzen ez, azkenan hortara bultzatzen gaituzten ekintzak. Baina maite dut bat, eta segurazki privilegiotik ere esango dudan maite dut bada, ze uste dut privilegio badela Donostian bizi alizatea, gaur egun, Gros bezalako auzo batean, baina aurrekoan Saguesen nengoen itsasoari begira, Iluna barrean, eta alabatxoari bularra ematen, eta pentsatu nun, maite dut momentu hau, eta oso politia irutu zitzaidan. Alde hori ere badu Donostiak, eta probestu dezakegunok zorteduna garela esango nuke, eta baina politia irutu zitzaidan momentua, eta maite duten zerrenda ez dute egiten, baina hor pentsatu nun, hau maite dut bada. Zure maite dutago, Juri? Nik maite dut ez daukat, ez du... Harritzekoa da. Harritzekoa da. Nik ez dut maite ditxosozko mugak, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria banatzen dituen muga horrek ze eragina duen gure subkontzienteetan, ezta? Atzo atera zen Korrikaren abestia, Zetak Erramun eta Maixusek egindako
abestia eta hemen elkarrekin ikusi genuen, eta abesti horretarako bideoklip bat egin dute. Eta bideoklipean azpitituluak jarri dituzte, eta azpitituluak daude euskeraz, gaztelaniaz eta katalanez. Eta guk bideo ikusi genuen, eta hizketan aritu ginean, niri abestia gustatu zait, niri gustatu zait hemen agertzen den tailerra, niri jantziteria gustatu zait, niri beste hau eta beste. Baina ez genuen aipatu ezer azpitituluen inguruan. Ez ginen hartu. Egia da ez ginela zentratu horretan, ez ginen azpitituluak irakurtzen aritu edo dana dalako, baina ez ginen hartu, korrika Euskal Herriko ekimen bat izan da, zazpi lurraldetako ekimen bat izan da, azpitituluetan... Eta berezi erramunen eta maixusen herri izan da. Azpitituluetan ez zegoela frantsesa. Eta egia esan ni ohartu naiz ikusi dudalako iruzkin batean, norbaitek idaztezuela, aizu, hemen faltan botatzen dugu hau, nola da posible, beraiek lantaldean ez konturatu izana, gerora korrikan beste norbait ez konturatu izana, eta pentsatu dut, sekulako arrazoia dute, hau esaten ari direnek, eta zea morrua nere buruarekiko nien naizela lehenengo buelta horretan konturatu, ziur naiz iparraldeko bizanleak ohartu direla. Eta nien naiz ohartu, eta hori ez dut maite nola subkontzientean ere, muga horrek horrela eragiten digun. Ados nago, nire amorru hori ematen dit. Kasu honetan, ni nintzen konturatu azpititulu hori zuenik ere, eta gainera gero ikusi nuenean Amets Aranguren ibilbide taldeko kideak bere saretan nola elkarbanatu zuen hausnarketa hori, enuen ulertzen zergatik zion katalanarena. Ze nintzen konturatu katalana ere hor zegoenik, eta orduan bideora itzuli nintzanean, badago bertsio bat gainera ibili dena hor sareetan Instagramen katalana ez duena, eta beste bat dago YouTubeen dagoena katalana baduena. Beraz, nahiko kudeaketa arraroa. Nik esango nuke, eta hemen, ibilbide taldeko Ibai Osinagak egindako beste iruzkin bat baliatuko dut. Kantu hau agian zetakena dela gehiago korrikarena baino gehiago. Pixkat, sentsazio hori ematen duela. Eta, netzat oso kantu polita da, oso egokia, imaginarioarekin jokatzen duena, Kepa Junkerari omenaldi zeharkako bat egiten diona, oso bideona duena, dena ondo, baina puntu hori nik ere hartu diot, pixkat, ez ote den zetakena gehiago korrikarena baino, eta akaso hor ere korrikak azpititulazioaren jolas honetan ez ote duen dena zetak makinariaren esku utzi. Zentzu gehi hartu guneak horrela. Horri ez diota inbesteko garrantzia ematen ez, korrikako abestiak askotan izan dira oso sortzailearenak, ez? Korrikako abestiak, ez tekit, zer esan Tapia eta Leturiarena oso beraiena da, edo oskorrirena oso oskorri da, edo ez tekit oso taldearen estilokoak izaten dira, ez? Neri iruditzen zait, ez? Nebeltzarena oso Xabi Solano zen baita abestia. Orduan, zait horri ez diot hainbesteko garrantzia ematen, baina... Niz hainbeste estiloari buruz, ez? Kantuaren jabetzari buruz. Nortasunari buruz. Nola kudeatu den kantuaren edapena. Hortik ari naiz gehiago. Bai, estilistikoki noski... Edapena ere ulertzen dute. Jarraitzaile gehiago izango ditu peiok aekak baino. Seguru. Pentsatzen dut. Bai. Ados, baina orduan arrazoia ematen ari zara. Osea, gertatzen ari da. Pentsatzen ari naiz, altuan pentsatzen ari naiz. Bai. Bidane baskaran Maitasun eskutiz baten bide luzea Siberutik mende baldera. Baina kantu ederra da entzuleok, eta, akaso norbaitek pentsa lezake. Nik ere pentsatu nuen momentu batean berriro Erramun eta berriro Maixus hemen, baina era berean ederra ere egiten zait, beraz, ze egingo dugu. Korrikaren kantua da, gure kantua da, eta kantu hau gozatu egin behar dugu, Siberutikan mendebaldera, ederra delako zetakek, peio reparazek sortu duten hau, eta hausnarketak, nabardurak eta bestelakoak eginda, gora zuek eta gora kantu puxika. Batean baino, euskara gara, ilargirik gabe, marea gora, nola bestela.
nola bezala. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Bide luzea egin duena Siberutikan mendebaldera, ez? Norkapetik hegoaldera Josu Iztueta da. Josu Iztueta, egunon, bazenuen garaia, zure azken bidaia gurean kontatzeko. Bai, bapatean ni ere maite hortan pentsatzen nintzen, da bain zuzenean bidaiko galderen diazue. Ez gizona, ze maite duzu, Josu. Bale. Bai, bueno, hora ipatu dituzen batzuk ere, bai, ez ditut maite, Gabonetako gauza oso ostentosoak eta baina maite ditut Gabon ingurutan eta udazkenean herri txikitan egiten diren aste kulturalak, hitzaldi txikiak, gaur bertan noa Uztegira, Naparrora eta Mailoa Pera, eta gustatzen zaite herri txikietan hainbeste argirik gabe nola egite dituzten gauzak, ez, ilusio handienarekin eta medio gutxikin. Josu Iztuetaren maite duta ere gure egingo dugu, eta goizeko 10 eta 33 minutu ditugun honetan, bidaiatzen hasiko gara. Norkapetik Tolosara, eta eskibatu du gure lehenengo zartakoa, baina berriro esango diot, bazenuen garaia gurera etortzeko. Bai. Erro guztia ez da Josuren izango, hori ere aitortu behar dugu, guk ere gonbiteak sendo gota bardizkiogula, baina askotan konfiantza dagoen tokian hor hiltzen gara. Josu etorriko aiz, gehatu behar diu beste ontarakota, eta azkenean bat eta beste hortxe geratzen zaizkigu, baina tira, hasiko gara, Josu Iztuetaren azken bidaiarekin, ez da, hortik aurrera etxe giroan ibilizara gehiago, Josu. Eskapadatxoren bat akaso egin duzu, baina... Bai, txikiak, baina hori izan da aurtengo bidai luzea, iaz Pirinotako zeharkalde egin nuen, eta aurten pentsatu nuen beste zozera egin nahi nuela, uda garaia ona da, eguraldiatetik, batez ere aire librean egiteko bidai luze bati, hasiera emateko. Eta askotan ibilitako Eskandinaviara, oso gustoko udan Laponian hasi, eta oso gustuko dudan etxera bueltatu. Hori izan da bidai horren nondik norakoa. Hori baino gehiago, baino ipar lur muturrean hasi, hori Norvegiako goikaldean dago, 71 latitudean, eta gure latitude pelera etorri, 5.500 kilometro inguru eginda. Eta lehenko jurek esan du, mountain bikean esan du, eta... Bai, nire konturatu naiz, Josuren bizileta, bueno... Mountain bike... Inigok esan dit mountain bike, Nik esan dizut? Bai, nire inigok esan dit mountain bike. Benetan? Bai, bide-biden geundela. Esan diazu mountain bike... Nik bizileta esan nahi nuen, baino bai. Bueno, mountain bike hibrido xamar bate eraman du Josuk. Lagun batek elektrifikatu ina duen. Biziketa bate daukan hona da, gaudala... mountain bike, bia segun untzabilen baso bike, urrena hiri bike, urrena herri bike, espaloi bike, zein lekutarako balio duen bizikleta. Gure bizi modua bezala zertan ez espezializatu eta denetan saltxatu. Alaretzazuela, pentsa... Hoi gustatu zait. Identifikatu zea, ez? Polibaliente kuadria delkartu gara hemen, eta... Aizue, ez zazuela inork pentsatu, zera, Josu joan denik... orain hain modan dauden gravelgo bizileta berri elektrifikatu batekin edo nahiko bornipuska emanuan, Josu. Bai, nik uste eman behar dela biziketa seguru bat, ez? Ulertzen dut, ez dut konpartitzen, baina ulertzen dut jendeak daukan bizikleta harin hoiekiko grina, hori suposatzen du diru modoska gastatzeko preste egotea, edo diru hori eukitzea, 100 gramon gora bera, kilo baten gora bera ez goazinora, bizikleta bidai batean autonomi izan nahi badezu. Lagun batek elektrifikatu zian, bizikleta xar bat, duela 10 urte 300 eurotan biagen eskuko erositako bizikleta bat, beak 200 eurotan erositako kita montatu zion elektrikoa, eta beak nahi zuen nik bizikleta hori eramatea, probatzeko, nola moldatzen nintzen jakiteko, horri esker, bizikleta elektrifikatutakoak, 18 kilotardi pixatze zituen, horri gehitu dizkiote, 20 kilo ekipaje, era oso autonomoan ibiltzeko, eta lehen esate genuen, hori ez jendeak, titaniozko tornillo baten, 5 gramo aurreztu nahi ditu, eta gero garri bueltan igual, 15 kilo dauzka sobran ez. Niri ere antzeko zerbait pasan naiz, sekula pixatu gabe nituen ila 80 kilokin jo nintzen, eta bueltatu nintzen
70 kilokin. Odon, Nola, barkatu abiatu eta ekuazioak kontra indit. 80 kilokin joan eta 70ekin bueltatu. 10 kilo galdu. Modu... Zuk zer horrek, edo... Ni neronek, bai. Ados. Bai, odon. Poltsetatik, Bai. Nuken esango Josu 80 kilo pixatzen zituenik. Eta baina arrimatzen ari naiz. Biziketa bidei batean oso... Bueno, Egia da horrelako bidei luzetan kiloak azkar galtzen direla. Nik ez dut... Danubion ere, bai? Nik Danubion 12-13 kilo ere utzi nituen, eta bai, nahiko itxuroso itzuli nintzen, gero pixkanaka berriz ere itxurosoago jarri nintzen. Neoprenoa. Hori da. Bai, ni uste, bueno, kiloak galtze. Ez dago lau urtetarako nutrizio karrera inbeharrik hori bai estatzeko. 3.000 kaloria janda 2.500 gastatzen baituzu, gizendu. Eta 3.000 jan eta 4.000 gastatu, argaldu. Nola, dana golpetik, gorputza indartuz edo koipea urtuta giarrea sendotu, baliteke, baino, hori da. Gainera, kasu honetan, argaltzeko sistemaren merkea da, zen presupuesto gutxi gute batzea, dana ateatzen zeizondo. Dan ateatzen zeizondo ez esan nahi dut, argaltzen zea, sasoiko etortzen zea, suerte hona bat daukazu, istripuak ere izan litezke. Baina, nik oso ondo pasaret eta oso gustoretu ganez. Bizileta esan da bezala, bizileta xamar bat. Elektrifikazio hortaz ere hitz egingo dugu, akaso entzuleren artean hau berria delako entzuleak pentsatuko dugu, baina elektrifikatu daiteke edozin bizileta. Tira, gutxi gora behera bai. Hau sistemaren arabera, normalean ezagutzen ditugun bizileta elektrikoek, mota askotakoa daude, baina motorrak kuadroaren barruan, bujean, edo beste nonbait izan ditzakete. Kasu honetan egiten dena da, atzeko gurpil motordun bat erosi. Gurpil horrek bere ardatzean, bere ejean edo, hortxe izaten du motorra txertatuta, horrek esan nahi du, atzeko gurpil zamatxu xamar bat daramazula, eta horrek pixka bat teknikoki ere kosketan eta gurpila ez hausteko kontu puntu bat eskatzen du, baina horrek gero badu bere instalazio kableduna, kuadroaren kanpotik, batzutan barrutik ere sartu litekena, heldu lekuraino iristen dena eta hortik aktibatzen da, abiedura ezberdinetan joateko edo laguntzak gehiago edo gutxiago izateko sistema. Eta beraz, edonoren esku dago eta bizileta arrunt batek atzeko gurpil horretan aukera ematen du. Eta Mai Gorostiaga Pozo oraintxe sartu da gure laborategian, bonboi sorta bat ekarri digu, eta badoa hitzik esan gabe. Pixkat mimoaren egin du oraintxe Maik, baina mimoaren egiteaz gain gu mimatu gaitu ikaragarria izue. Flakatzeko sistema errako, berriz. Badakizue... Nola zen kaloriana? Badakizue Iñaki Arrazibel medikoak zer esaten zion Abraham Olan hori ez? Elatuak udaran ez? Elatuak neguan jantzitzakela, seko entrenatzen ari zen hartan, ez zuela horrek arazorik loditzeko, gero ja, demoralia bukatzen zen horretan, pixka gehiago zaindu hartzuela burua, beraz, bizitan hiltza joan barko dugu, gaur arratsaldean bertan, bonboi hauek geisteko. Mai Gorostiaga Pozo hori eskerrak, gauza gertatzen dira, gure laborategian, akaso maiz egi, gero gure lankidek txisteak egiten dituzte, Jon Telleriak deitzen gaitu, eta ezpai dugu hartzen telefonoa, kroketa bukazak, eta horrelakoak esaten dizkigu. Badakizuen nahiko kroketa zaleak garela. Hau txapeldunak aurrera dio mentxe Eba Brokosek, zuen osasunean jango ditugu, Mai Gorostiagak garri dizkigun bonboiak. Beraz, aipatzen ari ginen atzeko gurpil hori, zu jarraitu izketan elektrifikatu egiten da, nolabait gurpil osoa aldatuta, eta horrek bai behartzen du nolabait, erabiltzailea, Josu, autonomiaz hitz egiten ari ginela, tarteka karga horiek berritzera, hor izaten dira, edo parrilan bertan koka daiteke bateria, eserlekuaren azpian, badira sistema ezberdinak, baina bateria potolo xamar bat, esango dugu, ez dakit nire referentzia atorkian apixe zarruna, baina tabako kartoiak, gogatzen zeaten hola ziren tabako kartoiak, pakete asko zituzten horiek, horrelako baten tamainukoa, ondixiagoa inkluso hola laukizu zena, baina pixka potolitogo esango nuke. Oiana. Oiana. Nere txean, zoritxarrez oso erretzaileak izan dira gurasoak, eta dukados kartoi horiek egoten zien hortxe beti, bai. Ni jarri nuen, erretza debekatuta dago etxean kartela. Baina, etxetik kanpo. Guk baina nahi eta biok tabako pakete guztiak izkutatu genizkien gurasoi. Ez ditut gurasoak aina eskarri ikusi bizitzan. Beretan. Otza momentu bat, jungin jara tabako paketen bilagola. Hau itxusi gartzen ari da, pentsatu genuen. Barrelako formako bateria bat, eta horrek ja suposatzen du ere, biziletak gurpilak berak
4 kilo izango ditu gurpil horrek. Bai, Eta bateriak berak beste inbesti igual, Josu. bai, olako mat. Beraz, Bai. abia puntua ja bada, Josuk ziona, zamaz zoaz, eta hor, titaniozko tornilleriak ez du ja zentzurik, kilo baten gora bera, beti nabaritzen da, baina ez da hola lehentasunezkoa. Hori abia puntu, eta egunero 100 kilometro inguru egingo zenituen, nik kontra Bai. gorrela inditut. Bai, bataz besteko eguneko kilometraje hori izan egun da zehozer, batzutan 80, beste batzutan 130. Lehen esan duguna biziketa elektrifikatu batek aukera ematen dit, nik bai, ez nuke sasoirik eukiko, segurasko bizikleta gehi 20 kilo zamakin, aspiro zigotzeko, edo ez dakit ze portu igotzeko. Odon, lehen ondo aipatu eken bezala, bizikleta eta gauza guztiak autonome egiten naute, baino bateriera eramateak elektrodependientea egiten nau. Odon ondo neurtu behar da, norberaren sasoia, gogoa, ibilbidea, aizea bai ala ez. Ez da gauza bera, landetan 1 kilometro egitea, aize kontrako aizerik gabe, aldapa oso gutxi daude, egin ditezke, eta karga, inbada, indarra bezalaxe, norberaren gorputz indarra bezalaxe, bateriare dosifikatzea komeni da. Hori da, jendeak ez dela pentsa bizileta elektrifikatzen denean, edota bizileta elektriko bat erosten bada, berri moderno 5.000 euro balio dituen horitako bat, biziletak lan guztia egiten duenik. Hasteko biziletak soilik laguntzen du, baldin eta zuk pedali ekiten badiezu, da hortik aurrerakoa, lagungarri. Indar gutxiagorekin, abiadura gehiago lor dezakezu. Eta horrek egiten du, batez ere maldangoretan, haize kontra dagoen espazioetan, lurra igual oso lakatza eta batere irristakorra ez den espazio horietan, biziletak eukitzea laguntza gehigarri bat. Eta beraz, eramangarriago egiten du. Laguntza majo bat da, baina dependentzia hori ere sortzen du, eta esango nuke gaur egun panel solarrik ez dagoela, horrela tolesgarri eraman, eta zu autonomo bihurtuko zaituenik, ez? Ikusi izan ditut, baina ez dakit urrengo uda berrian Afrikaldera joateko asmoa daukat, eta ez ote duan hori probatuko. Egia da, beti esaten duguna gauza bada non zabiltzan, ze tresneriakin da bestea da, ze ilusiokin zabiltzan. Ondo kudeatu behar dira, badanak, indarrak, ibilbideak, beldurrak, goseak, bateriak, danak. Ez dago portu ondiri, badaude portu ondiri, portu handiak Norvegia kostaldean, baina ni Norvegian ipar lurmuturren hasi nintzen, Finlandiara sartu, Finlandian egin itun 500 kilometro, eta gero Suedian beste 2000, gero Norvegiara pasan nintzen, da gero Danimarkara tandik etxera. Baina, portu dirik adibidez, zenbat irauten du bizikleta, zenbat irautezin bateriak galdetzea datetestan. 1000 metroko porturik eto 1 kilometroko ibilbiderik ez dagoenean, Finlandian bezala ez dago portu handirik, baino badaude, hola, 50 metro iotzen dian kilometro bateko rampak, ez? Odon, zuke iotzen baituzu 20 olako malda 50 metroko desnibelekoak hori 1000 metroko desnibela da. Ez da ez erasko, baina, egunean zehar, gastu handia. Aritmetikan 1000 dira. 1000 dira, Eta 1000 horiek trasladatuta batioetara eta konsumoetara eta bateriaren batioetara ere, aritmetikoak dira. 1000 metro igo dituzu, gravitatearen indarraren aurka. Eta bestea da, niri erresago egite zait hemendikan guardatxera igotzea, dana segidan eta kitxo, baina, bakoitzak egin behar du, dagoen baldintzetara egokitu, eta aldapa baino gauza okerragoa izan itekena, niretzatala izan zen, Frantzian sartu nintzen Belgikatik Charleville-Mézières izeneko herri batetik, Tolosakin nahi adiskidetuta edo ez dakit senidetuta edo dagoen herriatetik, eta landetara 800 kilometro daude zeharka, diagonalean esango nuke, eta izan nuen 10 egunez kontrako haizea, 40-50 kilometrokoa. Eta hori bai, dela zelaian zoaz, demenbora guztian aldapagora joango zina, etorreko zina bezala, eta hori bat dela desesperantea, zen tentazioa daukatzu, zu gutxixo eman da bateria gehiago gastatzekoa, baino
Baina, bueno, errex joera baldin badaukazu, ba, gero miseria, datorkizu, miseria o penuria igual. Eta horrelako bidai luzeetan, indarrak dagoeneko beti daude, bueno, juxamar, baten rekuperazio gaitasuna, ez elikadura aldetik, ez deskantxo aldetik, ez dira erabat onak izaten. No. Haize hori, 40-50 kilometroz dugu, haize asko da. Behin gertatu zitzaidan niri aurreko udan, Tajo ibaia jeistenan, ez dakit, 14-15 kilometroko urazal bat zegoen, pantano moduko bat, eta haizea kontraan olatu egin, eta oatzen naiz lagun batzuekin izketan, nire lagun Igor eta Jonekin, eta buah, hemen nabil, dena eman, eta 3 kilometro orduko abiaduran aurrera egiten. Zoro, nire lagun Igorrek jarri zuen, Googleen, ChatGPTen jarri zuen, zenbat da 40 kilometro orduko haizea. Jartzen zuen, bueno, haize lehun eramangarria zela. Bai, 40 kilometro orduko haizearekin kaletik ez da inorilko. Baina horren aurka aritu behar duzunean, haize ikaragarria da, eta asko da. Eta hor, gainera, izaten da pixkat Murphyren legea. Zuk landetara bidean bali mazua 800 kilometro, zure norantza mendebalde, ego mendebalde izango da, diagonal horretan, haizea ego mendebaldetik etorriko da urrengo 8 egunetan. Bai. Handerizaiek beti izaten du. Biziketaz bete izia kontrakazula. Egia da, haizerik ez dagoenean ere zure abiadurak sortzen du nolabiteko aurkako haizearen eragina. Eta gero, haizearena, bueno, nik hasieran ez duen ondo eraman, baina gero, bai, mentalizatu behar nuen. Gainera, Frantzian lurralde zautzen nuen, paperezko periodikoak erosi edo begiratzen dituen mapa ikusten ditu oso ondo. Eta gero, mentalidade aldatu egiten. Da, karreterazko biziketa batekin bat Euskal Herrian asko ateratzen dira, zeakin, estrabakin, ez dakizea eta zen media egitea bataz bestekoa eta ala. Bai, aerodinamika garrantzia handia dauka. Aerodinamikan 20 kilometro orduko da abiadura bat, dauka aurkako lau igual koefiziente bat, 30 da 9 eta 40 da 6, osea ez da, esponentziala dala haizearen kontrako resistentzia, ez? Claro, zemat eta azkarrago resistentzia gehiago, horregatik dauka pelotoian otropelen juteak zentzua. Abantaia, bai. Bakarrizua zenean, eta bulto askokin, zen ere biziketa, esan eta astuna dala, eta beste etzan aerodinamikoa, hori garbi dago. Daukana da, aurrez haizea jotzen dunean, hor zabiltzala, erabateko aldapa batean gora bezalaxe, badaude, kuadro batzuk, esate duten 50 kilometroko haizea, 103 aldapa bezala da. 40 kilometroko haizea, 104 bezala adibidez, Zu badakizu zure biziketa ez dela aerodinamikoa. Hori, haizeak aurrez jotzen duenean. Baina haizeak saietxetin jotzen duenean, olako bizikleta bat, atzean alforjak, aurrean alforjak, bela bezalakoa da, hori da piragoa gainean, trasteak damazkitzunean bezala. Aurkako haizea, izan liteke, etxigarria, baina, zure perfila haizearen kontrasatu badezu, aerodinamika gutxikin, baina saietxetik jotze zaituenean, uretan deriba dator, eta bizikletaz berriz, denbora guztian, erdi okertuta zoaz, konpensatzeko. Gerriari eman eta eman. Badagor, nolait, keinua okertzeko joera, eta horrek ordu askotan nekatu eta min hartzeko bideak izaten dira. Horrela, baldintzak aldatzen hasten direnean, eta zu baldintza horiek pixkat konpensatu nahiean, hor sortzen dira arriskuak gorputzean min hartzeko. Eta gero entzulea ere bizikletaz noizpetibilitakoa baldin bada. Zu baldin mazaz bidegorri txiki batean, han, igual, leku batean babesa dakazu, soba dagoelako, beste batean, igual, horma badago, urgena sasi bat, urgena ez dakizer. Baina errepide estuetan, kontu zibili bat dezu, adibidez, kamioi batekin gurutzatzen zarenean, saietxeko haizea baldin badago, zuzoaz eta eskuinetik haizea jotzen badu, haizearek berdin jotzen du zu hemen, aurrea xiot, edo kamioakin gurutzatu zenean, edo kamioia pasadanean. Baina haizea baldin bator ezkerretik, ezago 2 kilometroko haizeak, batean jotzen, jotzen zaitu segitzaizu, eta kamioia gurutzatzen dezunean, haize hori desagertu egiten da. Eta gero berriro, handikan bitxetan, berriro emateizu beste kolpe batez. Oso ernegon behar da.
bakarrik ibilita gehiago, eta nik gero baneraman bizikletako aurrek aldean, trasteakan amazkin, bizikleta, nik askotan gustatzen zait hori esatea, bizikleta hitza asko gustatzen zaidala, bizi izkia dauzkalako, eta aldiz txirrindula ez zaitela ia gustatzen zen txirrindula da, txirrina daraman bizikleta igual, baina ez daramate danak, nik bai. Batez ere, aurrekoari abisatzeko, oinezkoari, norbait agurtzeko, eta aurrean eramatzen, mapa, txirrina, bizikletaren kontakilometroa, bateriaren zeak, traste mordoxkan eraman. Baina eskulekuen manilagaren ezkerraldean eraman ispilutxo bat, retrovisore bat. Hori oso importante iruditzen zait, seguridade aldetik ere bai. Nik aurretik norbait zetorrela ikusten nuenean, aurrena behiratzen nuenean, atzetik norbait datorren. Atzetik norbait datorren, batez ere, aurreko kotxekin gurutzatzen naizenean ez dadin, kasualidadez, igual, 5 kilometron ez da inor pasa, goi alde hortan behintzat, Laponi aldean, edo goiz osoan inor. Halako batean gertazitzen kami bat etortzea, eta zuk behiratu retrovisore, jode, atzeti badator. Osea, justu aurreratzea tokatuko zaio, eta gero duntzatzen da, atzeti datorrenaren pazientzia, aurreti datorrenaren, esango, kaba indio ziklista hau, edo norberak zer egiten duen. Eta uste, horrek eman didala seguridade handia, bai. Lehen ere erabilizan duet, bizikletan retrovisore txikia, baina bai. Eta ero literalki ere viaje hau izan da pixkat retrovisori begira egotea bezala. Ni Laponian, ezagit 30 aldiziongo nintzen, azken 40 urtetan, naiz bizikletaz eskiz, Nairobitarra gidatzen furgoneta, eta izan du ere retrovisoretik asko bidai honek. Begiratzen nuen atzera, gogoratzen nintzen lagunekin, alako lekutan Pablo bainatu zen, alako lekutan Aitorre pintxatu zuen, alako lekutan Josunek ura eskatu zuen, hor akanpatu genuen, hor bainatu ginen. Hortatik asko izan du, eta, bakarri zozenean, gauza asko pentsatzea, eta gutxi itzein. Eian azdiara ifara erakusten dut Josu Izuetarekin datorren ostiralean jarraituko dugu. Xehetasunetan murgiltzen, asko aritu gara teknikaren inguruan, asko aritu gara materialaren inguruan, baina uste dut oraintxe retrovisorea piztuta duen horretan, badagoela ere zer kontatua, zer atzera begiratua, 30 bider horietan Laponia inguruan arituta, denak ez baino batzuen inguruan aritu izan gara inoiz, eta horiek berreskuratu nahiko genituzke, eta nolabait ibilbide hori ere zehaztu, ze oso azkar esan dugu, batean Josu Nordkapen zegoen goiuri, eta landetan dago. Hor bidean gauza asko gertatu dira, eta jakin nahi dugu, lo nola egin, bateriak nola kargatu, ze jenderekin topatu, beraz datorren ostiralean berriz ere gurean izango dugu Josu. Hora garai. Torriko naiz goiuri nire mountain bikeakin. Aserretu egingo naiz, Iñigok esan dit mountain bike zela. Baina gero esan dugu, mountain hortan sartuko dugula. Dena, baso bike, dena esan dugu. Nahiko bizikleta hibrido anitz eta eremu guztietakoa. Josu Izueta datorren aster arte. Vale, eskaik asko agur. Arnaz astuka gustoan engoen antxetada ta ez da sinistan ez da sinistan garaipenik eta galtzekorik jabe esperantzara
Goizeko 10:40 minutu izango dira segituan, hementxari ginen Gariren esperantzara kondenatua entzuten, eta Josu Izueta ere agurtu dugu, Oiana Maritorenaken bere itzuli da gurera, baina segituan azken ordukoaren bila egingo dugu bidaia. Naiz eta Oianak, agenda prest daukan, eta akaso, horrek aukera emango digu, gaurko proposamenak behintzatzuekin elkar banatzeko, eta gerora boletinaren ostean jarraituko dugu nolabait proposamen gehiago kontatzen. Ostiral bete-betea dugu, Oiana, proposamenei dagokionez, eta bisi-bisi hilduko diegu, gaur getxoko musike berrin abiatuta badaukagulako lehen proposamena. Bai, atxaleko 8 R eta J edo Romeo eta Julieta, Maria Goirizelaiak zuzendutako lan hau, la dramatika errantek egingo du bertan, beraz 8 aukera. Minanekin ere, asteburu osoan dauzkagu emanaldiak gaur, Leioako kulturleioan izango dira 8:30, larun batean Astigarragako Herribera kulturgunean 7:00, eta igandean berri Atarrabiako kulturretxean 7:30, beraz, aitzakiarik ez dago ikuskizun hau ez ikusteko. 52 ertz, hemen izan genuen duela pare bat aste, ez da, Amaia Irazabal, bere aktoreetako bat, duela 2 aste izan zen justu, hori da joan den astean Durangon izan zineten, azken aste gonbidatua guztia beraz. daramate gainera, emanaldi. Hori da, eta Zumaiako Aitamarin egongo dira gaur atxaldeko 8:00. Tantxaka antzerkitaldearen badakizu plastikoz koloreak ez direla inoiz bizi izan ez da lana Zarauzko modelo aretoan izango da 8:00, eta haze izenburu luzeak. Barroen, Oiana. Ematen du, ja beste zerbaitetan nahi nintzela, edo I love Gorkor Bizu. Josu Izueta bateriari gabe geratzen denean bezain arnasestuka ikusi zaitut. Badakizu plastikoz koloreak ez direla inoiz bizi izan ez da Zarauzko modeloan arez. Bai. Bueno, hortxe, izenburu luzea eta horra gomendagarria. Ni, bira, hau simple, ondo, motz, oso ondo, Anjon Teieriaren bakarrizketa, Getariako Iturza eta Aretoan eskeniko du gaur arratsaldeko 7:00, eta bihar berriz, Beasaingo Usurbe Antzokian. Umore pixkatere badugu stand-upekin Urnietako kiroldegian egongo baitira, gaur arratsaldeko 7:00. Eta kaka, badakigu korrikaren kultur ekintza bezala sortutako obra hau, Gasteizko Iparralde Gizartetxean eskeniko dutela gaur, eta bihar berriz Balmasedako Claret Antzokian. Por más que la dicha busco, vivo pena. Eta bisi-bisi gaurkoekin jarraituko dugu, Amak ikuskizuna Aretxabaletan izango da gaur, eta bihar berriz Amurrioko Antzokian atxaldeko 6:00. Cowards dantza ikuskizuna Elorrioko Arriola Antzokian eskeniko dute gaur 8:00, maskulinitate garaikidearen rolak zalantzan jartzen dituena. Eta bihar larunbata Galdakaoko Torrezabal kulturgunean izango da, eta igandean berriz Getxoko musike barrin 8:00. Konpainia hemen dagoela probestuz, nik uste dut agenda oso ondo lotu dutela, 3 egunez emanaldiak izateko. Eta 2024ko dantza ikuskizunen artean Max saria jaso zuen, beraz, dantza gustuko duenak, agian hor proposamen berezi, eta hemengoa ez den proposamen bat ikusgai izango du. Dantzaz konpainiaren ona lana Basauriko Sozial Antzokian eskeniko da gaur 8:00. Aukeran dantza konpainiaren Amama pieza Berrizko kulturretxean 5:00. Kukairen ezberdin berdinak Gasteizko Europa Biltzar nagusian 7:00, eta Lidia de Lorenzo dantzari ermuarraren flamenko ikuskizuna, Sentimundua izenekoa, Zumarragako Zelai Arizti aretoan egongo da gaur, ikusgai 8:00, eta maitzeko gaurko proposamenekin, Diptych, The Missing Door and the Lost Room, Bilboko Arriagan, ostiral eta larun batean ikusgai 7:00, Pipinton, talde belgaren ikuskizun izugarri hau, antzerki gorputzkera izugarriak dituena, eta horrelako lanak oso gutxitan iristen dira ona, Arriagan agian beste leku batzuetan baino horrexago ikus daitezke, baina aukera duenak ezberdin batekin eta garaikidearekin gozatzeko hurbildu dadila. Entzuleok segituan jarraituko dugu artezenikoen agendari begira, larun bat eta iganderako proposamenak baditugu eta, baina 11:02 minutu dira, eta bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudiotara. Itxaso Leon, egunon. Kaixo egunon, kontatu behar dugu Taupa Euskaltzaleen mugimenduak Eusfera ekimena aurkeztu duela Donostiako Santelmo Museoan eginiko agerraldian. Eusfera zehazki 0 eta 12 urte bitarteko aurren unibertsoan eragiteko ekimen nazional berria da. Gurasoen parte hartze aktiboan oinarriturik herriz herri lurreratuko dena. Ekimenaren leloak argiki adierazten du horren helburua, unibertso euskaldunago bat
gure aurrentzat. Eusferaren bidez eta gurasoekin auzolanean aurrengan eragin nahi dute geroan aurroiek eremu guztietan euskaraz mintzatzea ahalbidetzeko. Proiektuaren jatorrian hainbat herritatik zein eragilerengandik jasotako arrangura dago, taupak haiekin guztiekin partekatzen duen kezka izan ere eskolaz kanpo aurren inguruan erdarak gero eta gehiago entzuten eta erabiltzen dutela sumatzen ari dira eta tamalez azken ikerketek norabide horretan goazela erakusten dutela deitoratu dute ekimenetik. Egoera horri erantzuna ematera dator ekimen berri hau. 2025-26 ikasturte osoan zehar ari da garatzen eta bere une gorena 2026ko maiatzaren 7tik 17ra izango da. Euskal Herri osoko herrietan aldi berean gauzatuko dute ekimena. Eta Euskal Herritik kanpo ere jarriko dugu begirada, azken datuen arabera, ostegunetik gutxienez 8 gaztatarril dira zerrenda astintzen ari den denboralearen ondorioz euriteekin zeinotzarekin lotuta enklabeko gorputegien zenbaketaren ambulantzien eta ospitaleen taldeen eta defentsa zibileko larrialdi zerbitzuaren arabera. Ostiral honetan zehazki beste 2 aurril dira hotzarekin lotutako arrazoiengatik bertako ospitaleek jakitera eman dutenez eta 2 adingabei gehitzen zaie ostegunean Gaza hegoaldean hil zuten 8 hilabeteko haurtxo bat. Hipotermiak jota hil zen Januniseko Nasser ospitalean. Orain arte denboraleak iraunduen bitartean, heriotza gehien eragin duen arrazoia eraikinak behera etortzea izan da. Gazaren aurkako 2 urteko bombardaketen ondoren asko kolapsatzeko arriskuan zeuden. Euritek zerrenda astindu dute gau osoan zehar eta ondorioz hormak eta etxebizitzak erori dira eta gutxienez 4 pertsona hil dira. Hemen utziko dugu informazioaren eguneratzea, 12etan itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu guk, eta esan da bezala 12etan informazio gehiago eskainiko dizuegu hementxe naiz irratian. Tira ostiraleko proposamenen artean topatu ditugu. Dantza emanaldi asko, dantza konpainia ezberdinen emanaldiak, eta tira, hori nabarmentzeko akaso, ez? Oso dantzarako garaia izaten ari dela. Bai, egia esan, bai. Ez dakit udazkenero tokatzen zaigun hau, edo orain bereziki. Edo agian, ekoizpen gehiago ere badaude, edo kanpotik ere gauza gehiago tortzen dira, ez dakit izan daiteke, denetan, edo nasketa ondo bat. aztertzen hasita, igual Euskal Dantza konpainien artean egonda olako proliferazio, fragmentazio, eraberritze bat, eta ziurrenik duela 10 urte 3-4 konpainia genituen, eta orain dozena bat edo, ez? Eta gero jende asko ere, zakit olatzegia dantzariak aipatu zigun hemen elkarrezketatu genuenean, edo beste norbaitek agian konpainientzat lan egiten dute, baina bikoteka ere sorkuntza asko daude, jende asko ere animatzen da, gazte pieza asko ere individualak. Orduan horrek ere agian eskaintza handitu egin du. Eta gero emanaldi handietatik aratago, ez, pieza laburragoen sorkuntzak. Hori ere, bai. Jaialdi gehiago, eta olakoak ere badaude. Bai. Bueno, gaurko proposamenak. Kortxoaren dilema antzerkia da, kasu honetan, Gernika Lumoko Lizeo antzokian egongo da 7etan, eta Altxalili Baigorriko biletxean 6etan. Kabaret bada, LGTBIQ+ kolektiboaren inguruan, kolektibo honetako pertsonek herrietan eta dituzten zailtasunen inguruan sortutako kabareta, herriz herri dabilena. Sehaska kanta gorriari Bergarako seminarioan eskeniko dute 8etan, eta Almazenean antzerkia Donostiako Eliza Zarra elkargunean 8etan. Eta dantza proposamenak aritu ara orintxe izetan. Proposamen berezi hau. Bai, Sara Barasen lana Kursalean 8etan eskeniko da, eta Paco de Luziari egin dion omenaldia izango da, eta Sararen konpainiaren 25. urte hurrena gainera ospatzen da. Eta Donostiako Gazte eszenan ere 7:30 bihar Euforia izeneko emanaldia eskeniko du. Cielo Raso konpainiak, Igor Kalonjeren konpainia da hau, eta bere bakarkako lanarekin ari da, baina orain taldekako lan hau ere eskeniko du.
Eta entzuleok, iganderako ere baditugu hainbat proposamen. Lehenengo oihartzungo landetxe aretuan, oiana. Hori da, lotura basatiak, arratsaldeko 7:00 ama eta alaben arteko harremana lantzen duen lan hau eskainiko da. Desobedienteak 18/88 lanaren estreinaldia edo aurre estreinaldia egingo da Urnietan, Saroben 7:00 Tantxaka antzerki konpainiaren lan hau eta Maria Goirizelaiak idatzitakoa. Nahiko bakarrizketa askoko lana da eta aktore asko holtzan izango dituen eta hemendik aurrera bere biraren berri ziur hemen emango dugula. Lehen esan dugun Cielo Raso konpainiaren Igor Kalonjek lana Lezoko Gezala auditoriumean eskainiko du 7:30 igandean, eta aipatu dugu dantza jaialdiak eta horrelakoak ospatzen direla, Labo jaialdia ezagutzen dugu, hemen aritu gara horren inguruan, Donostian egiten zuen hasieran, baina orain herriz herri ere emanaldiak eskaintzen dituzte, eta igandean Alkizan 12etan 3 pieza eskainiko dituzte, eta larun batean berriz, Larraunen 12etan beste 3. Eta Kresala dantza konpainiaren Itazoroit Donostiako Larratxo Kulturetxean 5etan. Hauexek iganderako proposamenak eta tira, agenda zuen eramateko gaitasunik izan ez duzuen ontzat, egin atzera eta jarraitu errepikatu entzuten gure agenda, baina oiana bota dizkizu egin bat proposamen arte eszenikoak maita badituzue, pentsa ostiralero zenbat proposamen ematen dizkizu egun, eta askotan oso plan politizaten da zuen herrietatik edo inguretatik urrunera joan, beste Euskal Herriko txoko batzuk ezagutu, eta tira, bertan gozatu. Nik esaterako, oiana, aipatu dituzunen artean, oso plan polita ikusten dut, Baigorriko biletxean, altxalili ikustea. Bai. Kabareta, LGTBI, gustatuko litzake eskubide giroan. Lortzen dugu batean. Bai. Gustatuko litzazuko nahi torkartzea, Zer dizugo, Juri? Aste honetan berdin gauze berbera esan didala Julengo ikutxeak. Eta badakizu zer? Nik ja proposatu niela, eta badakizu zer? Ez ezko aman zidatela. Benetan? Bai. Aiba. Ez dute etorri nahi. Ez pentsatzen dut agian. Eta online ere edo... Ez zuten elkarrizketari ez esan zidaten. Karo, ez pikatuta nago. Ez nago pikatuta noski eskubide osoa dut. Ez esateko. Baina, kontua da, hain justu aste honetan, Julenek ere esan didala. Izu kabareta, hau gonbidatzen bali badu, eta hau ekarriko nuke. Ez ezkoa esan zidaten. Ez dut zin egiten, baina... Antxe, Baigorrin badago erreka bat, nik larun batean pirauarekin plana egin, eta gerora. Kabareta ikusi, eta kabareta bukatuta, eurei entrevista egin, eta etorri nahi ezpadute, guk ekarreko ditugu, gu joango gara ara. Nola, Mahoma ezpadora mendia joango da Mahomara, edo Oskalo nola den. Hala, konponduta. Aukera hona ikusten duzu, Juri? Bai. Planak, nire buruan planak funtzionatzen du. Gaur kontzertu daukagu eta gero parranda ikusi barra dago. Ez dut gogoan zergatik esan zidaten, elkarrizketari ez agian ez da ona etortzeagatik, agian beraien artean ikusten zuten, ez zegoela inor prest, galdera batzu iratzeko, edo, hori ere, esan dudan bezala, guzti zilegi. Entzuleo kafe hutsa tartean murgildu behar dugu, bonboiak eskaini dizkigut esan digute ezetz, kafea eskaini barko denieke, baina gozaldu berritan datoz, beste kafe bat nahi duzu? Eskaini dugu, eta ez esan dute. Baina elkarrezketara etorri dira. Niri jende hau, ez dakit ondo erortzen ari zaidan, baina tira, entrevistan zehar konponduko dugu. Jantziz Lab Kooperatiba. Saio Arroyo eta Ainoa Etxeberria. Jantzi, egunero egiten dugun ekintza. Egunero irekitzen dugu armairua edota aldamenean dugun aulkitik zerbait hartu eta soinean ipintzen dugu. Ekintza sinplea dirudi, baina askotan orduak pasatzen ditugu zer jantzi erabakitzeko, ezta? Aldarteak eragiten digu erabakian, eguraldiak, garbigailuan edota arropa zikinaren saskian dagoenak, aurretik dugun egun, gau edota planak. Imagina dezagun beraz, zer izango den gu ez garen pertsona edo pertsonaia batentzat jantziak prestatzea. Ikuskizun osoa egun batean gertatzen bada, akaso jantzi bakarra sortzea nahikoa izango da. Egun asko direnean, hainbat beharko ditugu akaso.
mugimendu ezberdinak adierazi nahi baditugu ere asko, pertsonaia bat psikologikoki eta fisikoki eraiki behar du aktore, dantzari edota akrobata batek, eta fisikotasunean bere biziko garrantzia du soinean daramanak. Horri esker ere lortuko baitu bere pertsonaia eraiki eta ikuslegoari sinestaraztea. Oial baten dantzak mugimendua sor dezake. Bere zurruntasunak mugimendua moztu, arropa zabal edo estuak pertsonaiaren mugitzeko era alda dezake. Zapata takoidun edo zapatila batek ibiltzeko moduan eragin. Amerikanako botoia itxi edo irikita eramateak askatasun edo seriotasun gehiago eman diezaguke. Erabaki txikiena dirudien horrek ere, atzetik hausnarketa sakona darama. Eta holtza edota kaleko gunera atera aurretik pertsonaiaren arropa jantzi eta beste bat bihurtzen zara. Hori sentiarazteko gaitasuna dute jantzitegian aritzen direnek. Eta horri esker sortzen dira milaka pertsonaia mugimendu gorpuzkera. Artea. Hori baita egiten dutena. Artea. Eta hori egiten dute gure gaurko gonbidatuek. Interprete ezberdinak jantziz artea sortu. Izan ere gaurkoan, oholtza edota pantailaren bestaldean ikusten dugunaren atzean dagoena ezagutuko dugu Jantziz Lab kooperatiba eta bere 5 kideetako 2 esker. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Saio Arroyo eta Ainhoa Etxeberria. Eskerrik asko, egunon guztioi. Egunon. Kaixo. Bueno, lehenengo galdera nik egingo dizuet, goiuri eskapatu egin zegulako, eta normalen berari egokitzen, zaio gainontzekoak normalen oienak egingo dizkizue. Baina galdera xelebra da eta gure gonbidatoi egiten diegu, zuen eta euren jardunetik kanpo. 2 galdera dira eta bat aukera dezakezue, zuen kasuan 2 izan da, bakoitzak bat erantzun lezake. Lehenengoa da, nola visualizatzen duzuen, nola imaginatzen duzuen, zuen hileta. Zuen funerala, zuen agur hori. Eta bigarrena da, iritsiko balitz orain zinema zuzendari bat zuen gana, eta esango balizue zuen bizitzaren inguruan pelikula bat egin nahi duela, baina baldintza balitz ezin duela biopik bat egin, bizitza guztia kontatu, baizik eta zuen bizitzaren pasarte konkretu batean zentratu, zuen bizitzako zen momentu izango zen zinema zuzendari horri eskeniko zenioketena. Hilletaren inguruan nik parranda ikusten dut. Eta benetan horrela pentsatu izan dut izan barko lukela. Espazio bat eraikitzea, norbaitek hartuko balu hori bere gain, ardura hori, espazio bat eraikitzea, non jendeak agur esango duen, baina elkarren artean hitz egingo lukete, eta azkenean parranda batean bukatu. Ados, horrek esan nahi du zuri pelikularena egokitzen zaizula. Pues esto balio, ni handik angaztegia nahi zola azatzeko. Gehiago pentsatu duzu hiletan, Claro. Bani pentsatzen nuen alderatziz pelikulan baino, izango zala. bai, osea, bota izu kriston kapotea, baina... Bitxia da, gaina nola gaztea nahi zen pelikularako ez, baina hiletaz hitz egin dizazuek. egiteko bai. Claro, pues badaki nola nahi ban bukatzen ere bizia gutxi gora bera, pues jo que sé, pues buelta gaio eman dizkit. Bueno, erantzun hiletarena, Bai, irantzun ezakizu hiletana, baina adidez, zinema zuzendari horri eskain diezaiokezu zuri hileta. Ze badakizu nolakoa nahi duzun izaten. Beraz, 2 galderak batean erantzungo dituzu. Nolako izango da zure hileta eta bide batez gidoi hori pelikularako ere kontatuko diguzu. Pues zenitzake saioak sandonatik oso urruti ongo, ze azkenen gaur egune bai zatzen da, pues triste bezala bukatzen dela goza, minio nahi honuke zemetek, pues ongi bukatzea, pues nahi zan ere bizia bukatu, pues jo que sé, pues beste guzina seitzen da, orduan, pues berak gutxinez disfrutatzera. Hori goten da jende hautzen duena diru bat aurreztuta bere hileta egunean edo lagunek eta senideek afari bat egin dezaten. Bai, nera monak intzun. Bai, gorazura mona. Nere bikotak esaten du, berak ezkontza askotara, bere lagunen ezkontzara joan denez, eta ordaindu duenez ezkontzara jotagatik, beak ardura jarri dit bere hiletan kobratzeko gonbidatu, ezkontzetan gonbidatzen den bezala bere hiletan kobratzeko eta esan dit. Eta ardura hori ikuste, baina hori dela ona baldin eta zu hiltzen bazara ezkondu gabe. Gazeo, ezkontzaran agian ere... Ezkondu bali bazara, jende asko hiltzen da ezkondu gabe. Bai, baina uste dut zure bigotea ez dela hori izango. Nere bikotea hori izango da. Bai, zu ezkondu nahi? Ezkondu nahi. Zesaten zenuen goiuri gatiko juri nahiko lukelako, ez da? Bai. Berak ez du nahi. Ez du nahi? Ez dugu konbentzitu? Bueno.
Badirudi ez. Kaskaborra, du baino kaskaborra bada igual. Saiatu. Oiana, bazu oiuriten ezkontzarik izango. Bueno, baina festa bat igual... Bueno, agian bai, baina beste norbaitekin. Epa! Claro, es que mandegu ja... Arazoa ez da, nik ez dudala eskondu dai. Berak. Arazoa mutil giza jorrek dauka, ez nik? Miguelito, revuelta, Gastizko seme, ibilia dilo, eta jangoek me. Listo, orain galdera serioak, mesedez. Ez da nire Ibarzabalek elio keulako bertso bat kantatuko Migueli, Ojo! Basai barri duzu, Esai duzu. Bueno, zentratuko gara gai seriagoetan, bestela jende honek pentsatuko du, saioak eta inoak pentsatuko dute, pixkatola, pixka jota gabiltzala, eta gaude, baina zentratzen ere badakigu. Bide batez, kaskoa jantzi nahi baituzue, jantzi ditzakezue. Horrela gustora bazaudete, kaskorik gabere egin dezakezue, nahiago duzuena, baina pixkatorrak gertuago entzungo gara. Bai, espetu. Bai, pixkatori buru handi bate jantzi du, ez da? Bai. Ikusi dut, zazpi buruk abitzen zirela kasko horretan. Zein izan da hori, Imanol azkena? Josu. Josu iztueta, egia. Nire Imanolekin sartu, baina tira, Josu iztuetarekin sarteko gara. Bueno, murgilduko gara, Oiana. Bai. Sorkuntza prozesuan, eta aipatu duzun bezala, Jantziz Lab kooperatibak egiten duen artean. Hori da, aipatu dut boskidek, sortu zenutela, hemen bi zaudete, eta ezagutu omen zenuten elkar AEG antolatutako ikastaro batean, eta ondoren, erabaki zenuten proiektu honekin, abiatzea edo. Zer, nola izan zen hasiera hori? Konta iguzue? Hasiera hori izan zen. Bueno, a ver, hasi zaitez, Vale, joan ginen zaikastaro horrekin batera, Madridera, pues, txango bat itxera. Ta, pues, han ginen pixu baten boskidek, ta, pues, alako goza baten, pues, ja nekatuta ginala, afaltzen ginala santzon batek. Ta, zehozatetzen mali badugu bostan arten, pues, hemen dikan aurrera pixkanaka joten sortzen, ez egize, eta bai, ez egize, eta jarri ginen, saloian zon, persian aietxita, leon, iratxi papera bat, beste bat, ez egize, tal, bat, hitz bat eta beste, ez egize, jarri ginen saioan mobila grabatzen. Ez dakit bat ordu, igual, 4-5 ordu grabaketa bat, en plan, ordu gehiagiz zeuden hor. Gau guztiare uste pasatu zula hor mobila grabatzen, bino baita hortik anaz ginen, pues, pixkanaka, pues, beste bueltate ematen, eta pues, hori, Jantziz Lab sortzeko prozesu hortatikan. Madrileko txangoa, etekin amantzun txangorrek. Bai, txangoak eta batzuk hartu zuten patxaranak ere, baina hor egin genuen gure plan de viabilidad ez genekila zertzan ere, eta hortxe hasi ginen, eta egia da, horre bakoitzak ze egin zezaken hobe, nola hasiko ginen, hortxe hasi ginen, gero egia da AEG lagundu egin zigula, espazio utzi ziguten bilerak iteko, eta astean behin uste elkartzen ginela, eta oraingoaz pixkanak, hauenik kooperatibaz gea, hortan gabiltza, gure helburua hori da, ze bost gea, eta oso argi dugu bakoitzak gauza bat emango diogula proiektuari. Orduan bidea egiten gabiltza, bidea egiten eta ikasten, eta esperientzia hartzen. San daiteke, zuetako bakoitzak adibidez zer emango dion proiektuari, edo nola ikusten duzuen oraingoz? Zuko garatzen duzu nola zen gure, adibidez goretik, oaintxe goreti da bilela asko zine eta audiovisualetan lan egiten, estuarioan, eta adibidez goreti zan gure txispa. Carlota zan abia puntua, berak bota zuen ideia, eta hortik aurrera hasi ginen lan egiten. Marta zan, ez du gogoratzen ze hitzekin bildu genuen, baina Marta zan denetarik egin zezakena. Hori izan. Zuainoa zinen la jefa. Nausia mentxe. Nausia, bai. Eta ni... Eta zuzinean HDMI. Bai. Konexioak eta esperientziak hori du. Bai. Asko gustatu zaite, gaina hori hitz batekin bakoitzaren, egin behar edo egin zezaken hori. Eta denbora asko ere ez dara mazue, baina proiektu askotan lan egin duzu. Egia da, aipatu duzu goreti batez ere audiovisual eta horrelakoetan guk arte eszenikoen tartea dugunez gehiago zentratuko naiz horretan, eta aipatu dutez, ez ditut aipatu lanak, orain aipatzeko, zirkus konpainiarekin aritu zarete, sustrai lanan adibidez, DAB konpainiaren hainbat lanetan, antzerkian ere la cantante Kalbaren jantzitegia egin duzu, hori da teatro estudiorekin. Badakin ni pixka bat nola egiten duzuen lan hori, baina konta iguzu zuek, nola izaten den gidoia jaso, edo dantza ikuskizunean agian ez dago gidoia, gero hortik abiatzea, nola da prozesu hori?
prozesu hori, gaina izugarri gustatzen zaigu prozesu hori. Hasieran etortzen zaizunean taldea, bai antzerki, dantza, zirkoa hitz egitezu, esatizu zen nondikan norakoak diran, eta orduan normalean gidoi bat bai edukitzen dutela, edo behintzat dramaturgia nondikan nora joango den kontatzen digute. Eta orduan gu hasten gera dokumentu hori ikertzen, adibidez antzerkiarekin zer egingo nuke, dokumentu hori irakurri mila bider, pertsonaia zeintzu diran, pertsonaia sentimenduak, nola egite duten elkarlana pertsonaiek, ze eszenatan nola mugitzen diren. Eta gero ja gauza teknikoak ere, ze behar teknikoak izango dituzten. Askotan eserita dago, orduan jarri behar diogu ez dakiz zer, edo mugitzen da pila bat eta behar dugu eskua nabarmendu, orduan hemen jarriko diogu zeo zer. Baina gehien gustatzen zaiguna da, ikerketa hori, egin eta gero entsaioetara jun. Entsaioetan, askotan, baduzu zeo zer zure buruan, iristen zea entsaiora, elkarri begiratzen diogu, eta esategu, horrek ez du hori eraman behar, besteak behar du, kolore hori ere ez dijoakio, izaten da oso polita. Bai, egia esan bai. Eta oso ezberdina izaten da antzerki ikuskizuna, zirko ikuskizuna, edo dantza ikuskizuna denean? Bai. Ze dantzan azkenen teknizismo batzuk bezala behar juzte, eta teatron ez da inbesteko, telakinta gehiago zetu ezakezu, jokatu ezakezu, minio, dantza deneno, zirkoa deneno, ezak berak ebai artistak berak esaten ditzen, nik ez dakit ze behar dut, kremaiera ezin dut eraman, ez dakit ze ezin dut eraman, hau bai, ez dakit ze, eta hor, muga gehiago edo, bueno, Bai, eta esaten dizen, nondikan abitu dezakezun, bino noraino ezintzan zatu bezala. Bai. Eta gertatu izan zaigu ere, eta hortaz ikasten jungara ere, gure abia puntua beti izan da, nik aktore bezala beti esan izan dut, jantzitegia, bai eszenografia, politena dela, denak bat egiten duenean, dramaturgiarekin batera, zuzendariarekin batera, tekniko musika eta iluminazioarekin, argiztapena, eta oraingoz, gure proiektuetan hori gertatzen ari da, eta marabillosoa da, ze elkarlan handia dago, eta orduan, beste dimentsio batetara eramaten dezu ikuskizuna. Ez da bakarri, Inoak esaten zuena aipatzen zituen behar teknikoak, baizik eta konturatzen zea jantziteriak estena bati eman diezaiokela salida, askotan gertatzen zaigu ezin dugun hau egin nola aldatu, tokado bat jarri kendu. Eta horrekin aldatu egiten da, orduan oso prozesu polita da elkarlanean egiten denean. Hori aipatu behar nizuen ere, argiak adibidez seguraski asko eragingo zuela, bai, oial baten mugimenduan, koloreetan ere bai, eta neri gertatu izan zaita askotan, argia azken momentuan bakarrik sartzea, edo baita jantzitegia ere, zuek aipatu duzue, eta asko gustatu zaitez, elkarlan hori aipatzen zenuena saioa. Adibidez, zirkusekin hasi ginenean, zirkusen lehenengo proiektua ziren, bilabetez egon gezinen elkarrekin lan egiten, eta elkarren artean lortuko zuten dramaturgia aurrera eramatea. Eta orduan, aldi berean, musikaria, iluminazioa eta gu. Eta orduan gu hasieratik geunden. Eta hasi zian, ez dakit zenbat hitz erabiltzen zituzten, hau kontatuko dugu, bestea ez dakit eta guan. Nola ingo dugu orduan, nondikan nora doaz, eta batean oteiza eta txillida, eta kuantikoa, eta iritsi izan momentu bat, nun esan genuen, hilabete terdi daramagu lan egiten elkarrekin, gu behar dugu jakin nondikan norakoak kontatuko ditugun jantziterien zuekin batera, baina gelditu behar dugu. Bestela, bai. Hilabete batean egin bar izan genuen dana. Josi, patronatu, bidea luzea da. Eta orduan konturatu ginen hori, hortaz, ze garrantzitsua den elkarlana egitea. Elkarlanean lan egitea. Eta hortik ateatzen dira beste gauza batzuk. Kuriosidade bat galetu nahi dizuen, nik sustrai ikuskizuna ikusi nuen, bukaeran lehenengo emanaldian ikusi nuen, ez dakit ordutik berdin jarraitzen du, uste talaketak egon direla. Amaieran oial bat agertzen da, oialean dantza egiten du. Oial hori zuek aukeratu zenuten? A ber, berez, hori da, zaukin zabat, domik zaukin telatako bat, bino koloren ganatik kanta, kuadratzen zuen gehien batzakin, eta sanginen horrekin dantzatzea behotezun,
ze oso politia galditzen zen bere Eske ni maite minuta gelditu nintzen, onartzen dut, eta esan dut, galdetu behar dut. Oso, bai, zoragarria irutu zitzaidan, hori nere kuriosidade propioa. Eta aipatu dugu DAB konpainiarekin ere aritu zaretela, hemen izan genuen azkenekoz DABeko Maialen, bere azken ikuskizunean berrian ere dago, eta sustraiekin, zirkusekin ere urrengoan, orduan, zuek bere gorputza eta berezea, ondo ezagutzen duzue. Aipatzen zigun azala lanean, okerrespanago bakoitzak, dantzari bakoitzak elementu bat, ez? Ordezkatzen zuela batzen, ez dut gogoan oso nola dirazi zuen berak. Orbainak zian, bai, bestatek zimurrak, beste batek zituen zikatrizak, bizkarrezurra, pues, ezurrak ikusten diala, osea, pues, zen hori azalak transmititzen txun arazo ez, bino, osea, bai, beti azaren azaltzen dian batzuk bezala espresatuan egin ditu. Eta bizitzan zehar, helburua zan ere, bizitzan zehar zenbat gauza gertatzen zaizkigun eta hori gure gorputzan ere kanpora ateatzen diela, eta orduan bostzian, eta orduan bosten artean lan egin genuen telen bai kolorearekin, bai nola landu, nola josi, zainak atea bati besteari bizkarrezurra egin, eta orduan dimentsioa eta volumena ezberdinekin jokatu genuen. Eta gero bai jarri zuten tula handi bat, eta hori zan uteroa, ez da? Eta hor zeuden lanean, eta gero Maialen geratzen zan bukaeran, erortzen zan uteroa, eta jun egiten zan. Begira, ze gauza politiak eola atzetik gauza hori guztiak ere jakitea, ez? Bai. Hor uste dut entzuten ari garela, ez da bideoa? Entzuten eta ikusten. Eta ikusten ikus dezakenak hortxe zeukan azalaren tiserra. Material ezberdinekin lan egiten duzu, ez da? Hautaketa hori prozesuan joaten zarete probatzen, aurretik zerbait nahiago duzu, edo pixkat, gustatzen zaizu ere gauza ezberdinak probatzea. Bueno, askotan jotenga baita ere, pues zakin taitzein ta, pues dantzarikin, o zakin itzein ta dendara, eta askotan eba izatzen duen plan de, a ber, Rosa, auto hori daukigu, zebe proposamen daukizu, o ze esatzen dizu. Ta berak ateratzizkio askotan eba tela diferente batzuk, eta batzutan, pues, bere zakin, osea, konfiatzen du bere pila bat, eta hortikan ateratzen diola gehien bat. Nik beti esaten dut, eta nik uste Ainoari ere hori gertatzen zaiola, telek hitz egiten dutela. Iristen zea ideia batekin, eta zuk izan dezakezu diseinu bat, ez? Aurretik eramatezu diseinua, baina noski duzu ere, denen artean sortuko den lan hori buruan, ez? Dena, ze gertatukoan. Eta hor zaude, eta bapatean aurkitze zutela bat hortik esateizu, ni naiz. Eta orda esatezu, hau da, eta orduan gauza guztiak aldatzen dira, eta askotan gertatzen da ere, tela hau nahi dut, metro bat haut. Karo, bai. Eta orduan moldatu egin behar duzu, eta horretara ere prestatuta egon behar dugu. Eta askotan gertatu izan zaigu, ikusi, tela guztia ez genuela, guk nahi genuen bezala, baina aldatzerakoan, indarra hartu duela zeak, osake. Eta noiz bai gertatu zaizue, karo, bost zarete, ez dakit bosta joaten zareten hor, adibidez oiala aukeratzera, eta ni naiz bakoitzak oial ezberdin batekin sentitzea adibidez. Bostak dana batea ez geha juten, baina oine bakoitzak ikuspuntu bat du, bai, baina iristen gara... Normalen nahiko gienteintzen bat bestekin, eta ze ikusten duen, eta zean, nik uste, nahiz da ikuspuntu diferentek izan batek hau pentsatu bekio geltzen dela eta bestek bestea, nik uste gero resultado zakinta normalen asmatzen dula bat edo besterik asointa baitare. Bai, bueno, azkenean ere oso argi dugu bostak zerbe ematen diogun taldeari, horretik gaitz egin duguna, eta orduan ikuste horrek ere baduela konfiantza hori. Lehen aipatzen zenuen saioa kooperatiba izateko bidean zabiltzatela, ezta? Eta lehen gauza bada, ez, agian egin behar duzue, dena zuek jantzitegian, egin behar den guztia esan duzuelen, oialak aukeratu, materiala, diseinatu eta baina horrez guztiaz gain, hau guztia aurrera eraman behar da, bosarete, ordutegi, horratzean ere laguntza uste dut izan duzuela bide lagun izeneko egitasmo batekin edo. Kontatu ezakezu agian jende animatzeko. Fabrikarekin egon gara lanean eta nahi genuke aurreratuago egon, baina 5 garen ez, eta bakoitza
jornada erdian gabiltza, ze bakoitza gure lanak ditugu ere alde horretik aparte, baina bueno, hori da bidea, ezin da dena utzi eta hasi pixkanaka goaz. Eta orduan haien bidez erakutsi gute barne araudi bat behar dugula, gure artean ere nola egingo dugun lan, gero ze papeleo egin behar diran, eta bueno, gure kasuan ari gara lan egiten hortan, eta batez ere orain dugu gure bizitza pertsonala eta proiektu honi aurre egiteko nola egingo dugun. Eta batzutan frustrantea da, baina bestetan badakizu hori dela bidea. Eta aurrera ateratzen ari gara pixkanaka. Bosgea eta bosten artean ere gauzak aurrera eramatea errestasuna emate dizu, ze proiektu batean gaudenean 3 edo 4, ze bostak orain danak ezin egon, aurreratze zu pila bat, baina bestaldetik ere pixkanaga doaz gauzak, baina bagoa, zortxega oraindik behintzat hemen gaude. Bai, eta nik esango nuke proiektu askorekin eskutartean, edo askorekin lan egiten ari zarete, Ainoa, zerbait hola konkretuarekin zabiltzate orain, nik esan dut daben azkenekoan uste dut, eta zirkusen horretan, ez dakit ja hasi zareten, edo nola, edo besteren bat ere agian horti badago, Bai, oan gehien bat egana da, La Sala beste dantza talde batekin beste proiektu berri bat ateratzen, eta pues, Bebes de la Bullakin beste urte batez bai disfraza imarditegu karnabaltako, eta ze gehiago. Kimua, ella, zada, Rivera Sendon baleteko akademi bat, eta ja 3. urtez berriz bai berakin, pues azkeneko kurso bukaerako emanaldiko arropak egiten. Eta kasu horretan, hasieratik gertatu izan dana da, egin dugun lana hain da gertukoa, lantzen dugula ere gidoian nondikan nora joan daiteken eta laguntzen, eta interpretazioa, dantzariek askotan interpretazioa ez dute lantzen, eta hau da akademia bat dira, eta orduan gero sartzen gehiago, gure bestuaria oso pertsonalizatua da historia kontatzeko lagundu egiten duela, eta orduan gero interpretazio lan bat behar da beraiekin egin, eta superpolita izaten da, izagoten geha, igual ja buztuan baga behiltza lan egiten. Olatzekin ja Kimua dantza estudiorekin. Saioa ez dakit zuk ere esan duzu ez, eta egia da aktorea zarela ez dakit interpretazioaren zati horretan zuk ere jartzen duzu zurea imaginatzen dut, eta gero nola bizi duzun zuk hori orain ez, beste aldetik zuk pertsonaiak antzeztu dituzu, baina orain zuk ematen diezu fisiko alderdi hori edo ez, zer da beste aldean egote hori ere? Niretzako beti, orain duela gutxira arte esaten nuen, aktore bezala nahiago eta eszenatokian egonez, baina joainari nahi zartzen gustoa, eske la construcción del personaje beti esaten danaz, hor dago ere, eta konturatzen gea, egiten dugunean jantzi bat, pertsonaia horrek, aktore horrek hartzen duen forma bestelakoa dela, feedbacka oso polita da. Eta ikuspuntu aldetik, bai, ematen diozu, ni adibidez aktore bezala, eszenatokira ateratzen naizen bakoitzean, 15 minutu aurrerago begiak itxi eta nik egiten dudana da saioa bezala, juten naiz nire mundu batetara, zuhaitz batetako batea irekitzen dut, eta nire pertsonaiak hor itxuiten nau, eta jantzita dago, ja pertsonaia, orduan nik, imaginarioan, jantzi egiten dut pertsonaia horrek ematen didana, eta jantzi horrekin batera, bere sentimenduak eta esperientzia berarekin datoz, eta jantzi hori da bide. Orduan, nik lan egiten dudanean horrela imaginatzen dut, askotan Ainoa parre egiten dut. Eta egingo bagenioz egiten duenean, saioa. Claro, eske pentsatzen duenean, baduzu hori ez, gelditu egiten nago askotan, Baina, segurazki horrek ere ematen dizue, ez? Eta esan duzuna, imaginari horrek asko laguntzen du. Eta nik uste dut ezinbestekoa dela, nik ez, sarrera egiterakoan bai pentsatzen nuen hori, ez? Neri zertan eragiten didan, txaketa bat eramateak edo takoidun zapata batek, ez? Pertsonaian dana aldatzen da. Eta oialekin, ez, esaten zenuten dantza mundu hortan ere, asko aldatzen da, guztia. Bai, egia esan, bai. Osa, nik bai izan barra dut, eskerrak saioak launtzen duen baita ere, ja esperientzia daukilako, bino, bai, saioa adibidez osona da, milimetrikamente dena osoza daukila, hola, testu bat irakurri bardenenta, eta hor, saioa bintzat asko launtzen do masaka. Aita gero dantzarekin adibidez asko gertatu zaigu ze mugimendu duen pertsonak berak, dantzariak berak. Orduan, gu
ja segituan egiten dugu, esaten dugu, jo, eske Ikerra, adibidez, Iker mugitzen da horrela, jo, Ikerri jarriko diogu hau, o Maialenek egiten du hau egingo dugu orduan, ze hori da oso garrantzitsua, Mireni ere ez dakize jarriko diogu, Marinari ere, hori da garrantzitsua, eta adibidez, antzerkian kantante kalba egin genuenean, nik ikusten dega Zuere aktore barruan bezala zinen, nago, hori da, bai. Eta ikusten du jazen direnean, hau da nire ropa, hau da, eta hori oso polita da. Bai, eta nik uste dut ezinbestekoa dela, ez? Hori sentitzea jantzi eta jazta, ez naiz, oia naiz saioa Ainoa naiz, X, ez? Eta horrek asko egiten du bai. Ze Oiana, begiratzen diazu? Uste nuen musika igoko zenula, baina karo, amaitu zaizu abestia. Bai, amaitu da bestia. Bai, barkatu zen nuen. Barkatu, hor gelditu da. Bastante momento gracioso hau. Ai, baninduan horrela itera bezala, osea, zuri esatera, igo. Jarri zazuket beste abesti bat, Jarri. Nauzu beste abesti bat? Bai. Venga, esaterako uste dut gure gaurko gonbidatuak agurtzeko abesti egoki izan daitekeela. Ziazu pentsatzen, ez da inarrexa nuen, espero momentu hau, eta dena ez da egoki hemen. Bueno, abestia propos bat, gaurko. Eo naiz bilatzen, bilatzen ituen aber jantzitegia edo zerbait aipatzen edo moda aipatzen duten abestiak, baina gero ez zitzaizkian gustatzen. Nahiko zuzeneko performatiboa eta jaskera zaintzen duena daukaten neomak tarrek, eta inorkezu berdin egiten negarrakantua oso gustoko dugu, beraz, hausia izango da Oiana, zure azken galderarentzat kantua. Vale. Barrenera, urtzeko borderik dauden beldurren izotza. Aipatu dugu zirkoa, dantza, antzerkia, audiovisualak ere lantzen dituzue, badago gustatuko litzaizueke ikuskizun bereziren baterako zerbait sortzea, bueno, Los bebés de la bulla ere, beste zerbait desberdina da, divertigarria imaginatzen dut. Maravillosoa. Bai, ezta? Bai, horregatik egiten dugu. Los bebés de la bulla ezakit ezagutzen ez dituzuenentzat, Donostian inauteritan ateratzen diren, bueno, ez dakit zenbat urte daramaten ez da ateratzen, 50 kaso edo gehiago, bai. Danak gizonak dira, goizetan eta ibiltzen dira Aldezarreko kaletan barna, eta oso originalak eta oso divertigarriak dira. Baina ez dakit zerbait gustatuko litzaizueke, jo, nik ingo nuke operako ez dakit zer, edo ez dakit garaiko zerbait, edo ez dakit, badaukazeola ze gustatuko litzaizukena imaginari hortan edo? Pues nik egia esan, ez? Osa... Datorrena. Bai, nahi dut, que venga lo que venga, eta momentun bertan, zatu, minio bestela ez dutola. Bai? Ba, nire ametsa da jantzizlabekin batera lan egitea, nire hurrengo obra, baina gidoi gintzanta dena. Ja, potente jantzien bidez aldaketak egotea eta horrek ematea estenografia puntu hori. Hori da nire Ainoa, beti nago denbora behar du, baina bain enpresa sortzea ezin. Baina bai, hori da nire ametsa eta uste dut oso ezberdin izango dela jantziteria bestera batetara ikusiko dela. Bueno, hori lortzen duzunean, hemen egongo gara zure zai, elkarrezketa bat iteko. Bueno, guk itxengo dugu lasai, eta berriz gonbidatuko zaituztegu, kafeakin, o txokolatiakin, o bonboiakin, o ez dakit. Merke, ateratzen da jendea, Oiana. Bai, merke. Jatorrak dirudite hori, bai, baina. Saio Ainoa mila esker bioi, gaur gurekin kafe hutsa, bueno, zentzu figuratuan bada hartzeagatik, eta espero dugu, kafe bat hartzea laister, zuen hileta festa baino lehen izan dadila urrun. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2.
Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Goizeko 11:42 minutu izango dira segituan, eguerdiko 12:00 bitartean K-pop giroan murgilduko gara, eta, bueno, purien dagoen kantu baten giroan. I was a ghost, I was alone. 두어진 길 속에 Given the throne, I didn't know how to believe I was the queen that I'm meant to be. I lived two lives, tried to play both sides, but I couldn't find my own place. Caught a problem child, 'cause I got too wild, but now Yuri, descripción gráfica de Sheposhik. Sheposhik, bai. Sheposhik dagoen aiora. Sheposhik, bai, egia da. Bai, gustatzen zaita bestia, ez dut esango zait. A ver, prestatu estarriak? Prestatu? Badator? Mikroak irikita dauzkazu, kantatu. Going up, up, it's our moment. Gonna be going. Oh, Oso zaila da. Bai. Joan behar duzulako. Nuke esan guaina ingoran dagoenik, Jo, izan da bastante challenge. Bai, izan da challenge. Duena de haber norri bizten danto nortara, eta... Venga, Iñigo, bota, Bueno, ni desde luego, intzazu zurea. Ez, noski nik nere ahotsa nahiko espektroaren azpikalean dago, baina ez dakit, esango nuke Rosaliak azken diskoan desente agudago kantatu duela esaterako. Nio, sentsazioa da nik ez dakat belarria absolutua, da sentsazio bat, aztertuko dugu. Gero, 12etan, gure lankidei pasomaten diegunean, eta pixka bat entzumena babesteko, saiatuko gara egiten, baina mikrorik gabe. Ondo iruditzen zaizen jo? Bai, la bost bat ematen du. Golden kantuko notarik altuena, la bost bat da. Bai. Ez dakit, nik ez dut ulertzen hortaz egin. Badakit egon dala erronka moduan hori egiten. Badago goran, Bueno, zuk esan duzu ez? Ez zaizula iruditu, baina... Egia da, nik hau kantatuta beti ere, nota hori ematen dudanean, oktaba bat berago nagoela. Eta alaren nik ez dut ematen gizon tesituran la bat ez dut ematen. La bemol bat ematen nuen, eta gaur egun sol bat ematen dut. Baina, bai, bada gora, no? Alare, datorren, igual prestatu ezakegu agudo challenge oitako bat, eta aztertu ez, pianoan esari eta pixkat zer egiten duen, izango que Rosaliak gorago kantatzen duela berazken diskoan, Bueno, hori zakontua. Hori beste batean. Hori beste baterako, baino bai abesti hau dugula izpide hortik. Abesti hontatik abiatuko garela, bueno, gauza gehiago jorratzeko, baina bai galdetu nahi nuela, zuk uste duzu abesti hau famatu egin dela challenge-aren gatik? Ez, egin da pelikula, bera. Pelikula bihurtu da fenomenoa, eta pelikulak izan du dena, ez? Soinu banda bat oso potentea, abesti hau irratian jartzen da, pila bat. Eta orduan pelikula bera animaziozko aldetikan esango nuke ere kalitatezko pelikula bat dala, jendeak gustora ikusten du noitako bat, eta izan du pak guztia. Eta igual, izan du arrakasta bat, igual ez zutena beraiek ere espero, ze ikusita ze promozio egiten nahitu zian hasieran, eta gero buma jaso eta gero zenbat igodan promozioa, igual ez zuten ez da inbeste espero, ez dakit, baina bai, esango nuke fenomenoa hau dala orokorra, eta hartu dula hori pakete osoa, nire inguruko mundu guztia seme alabak dituena, dago pelikula hau ikusten, olentzen hori eskatzen disfrazak, eta nahi idazten diate lagunek tarteka de, bueno, telebistan jarri dugu, K-pop Demon Hunters ikusten, alabek eskatuta eta zutaz guatzen nahi gehiatan. Astelenetan puripurian sekzioa egiten dugu, eta astelenero gomendatzen dizkigu entzulei edo pelikula edo telesaileak, ez? Bakoitzak batek hartzen du, eta gure lankide June Erromatetek jarri zegoen K-pop Demon Hunters hau, eta aritu ginen izketan, betere zinemarito batzuetan antolatu zutela
oiko pelikula emanaldiaz gain, sing along batzuk, jendea joan zedin, zinemaretora abestera. David Guettaren remixa baimenduta dago. Nola baimenduta dago? Jar dezaket. Bai. Bai. Ondo iruditzen zait. Ez kantuaren inguruan aritzeko, pixkat bertsio ezberdina dodora baliatuta. Bueno, egia esan, kantuaren inguruan ez dut hitz egingo, ni historiara jongo naiz, pixka bat, aitzakia bezala hartu nahi nun Golden, eta gaina ez nekin gaur zuek eman dezuten datua Googleen bilaketaren eta hori ez nekin, orduan kasualidadea izan da, baina nola, hainbeste ikusten nahi nintzen nire inguruan baita ere, aitzakia bezala hartu nahi nun K-poparen inguruan hitz egiteko pixkat, eta K-popaz beharrean igual testu inguratze bat eman. Gaurkoan historiara joko de gehiago. Gauza asko esan nahi ditut, eta denerako denbora ziten baten, orduan, K-popari berari buruz, zehazki, igual, urrengo saio batean hitz egingo dugu, gaur egun nola dagoen hori, baina gaur nahi nuke pixkat testu inguratzera, ulertzeko nundik datorren guztia, ez? Pixkat atzera egin. Alare, atzera egin aurretikan lehenengo galdera edo planteatu nahi detena da, bueno, K-pop Demon Hunters izena du pelikulak ingelesez, baina zer da K-popa, ez? Eta hori ere izaten delako betiko galdera. K-popa gustatzen zaizu, zer da K-popa galderari erantzutean niri kostaiten zait. Oaindikan, erresago egiten zait zer ez dan esatea, ez? Ez da, adibidez, genero musikal bat. Ze hori ere batzutan gaizki ulertzen da, K-pop generoa eta ez da genero musikal bat, ze K-pop etiketapean publikatzen den musikak askotariko generoak dauzkata hori, saio hontan entzun ditugun abesti gutxitan ere ikusten da, ez? Espektro zabala da horrena. Orduan, nik esango nuke K-popa dela, ikusi izan dituten definiziotan behintzat K-popa badala pakete oso moduko bat, ez? Dauka musika, dauzka koreografia eta estenografia oso ikusgarriak, dauka moda, jantziteria eta pila bat zaintzen da, dauka fanekin harremantzeko oso modu berezitu bat ere, K-poparen intrinsekoa dana edo esango nuke, eta gero badauka idolaren figura zentrala hori guztia gorpuzten duna. Idola dala pertsona hori K-pop egiten duna, bai? Abeslaria edo performance hori egiten duna. Eta hemen esaterako, aiora, K hori korearreti dator, baina korearra behar du izan K-pop izateko? Ka hori dauka jarrita handik datorren elementu bat bezala badago J-pop ere Japoniatik datorrenari referentzia egiteko. Gero K-popa egiten dutenen artean badaude korearrak ez dian pertsonak. Taldeetan badaude tailandiarrak, estatuatuarrak, korear jatorrikoak, baina hori Australian bizitu izan dianak, edo... Eta talde australiar batek egingo balu ingelesez K-pop moduko zerbait, K-pop izan liteke edo? Hori da, eztabaida eternoa. Zer da K-pop, nun daude K-poparen mugak, orain adibidez ateradan talde bat, Katsai izena duna, eta hau ere entzuten da irratietan Gnarly dauka besti bat, oso berezia eta oso ezaguna egin dena, eta nik hau adibidez K-popetik ezagutu dut, ez? Baina estatu batuarrak dira, baina badatoz K-poparen formulatik, orduan batzuek jartzen diote K-pop etiketa, baina nik irratian entzun izan detenetan adibidez entzun dut, estatu batuetatik handator Katsai. Orduan ezakit eta ez dago erantzun definitibo bat esango nuke, bai. God, is this real? Oh, we're in a session tonight. Orduan, K-popa pakete bat izateaz aparte niri ere iruditzen zait ondo deskribatzen dela industria moduan, ez? Pakete hauek produzitzen dituen edo fabrikatzen dituen komila askoren artean, osea, ez diot inolako kontestu edo konnotazio txarrik eman nahi, hitzorri, baizik eta, bueno, hori dena produzitzen duen industria da K-popa, ez? Bere enpresekin eta korporazioekin eta sistema oso batekin, baina bueno, azpimarratu nahi dut, ez dio dala inolako konnotazio txarrik eman, ze batzutan hemendikan ere hitz egiten denean K-popari buruz hitz egiten da artifiziala eta olako terminoetan, eta bueno, hor ere egongo da genuinoagoa eta artifizialagoa den edukia, balde guztitan bezala. Eta gero, karri nahi dut baita ere definizio bat emantzuna, bueno, ezin geha BTS buruz hitz egin gabe gehatu, entzun dugu Golden, Katsai jarri dugu, baina BTS karri barra daukat. Orduan, BTS-eko liderrak Kim Namjoon, soldaduzkara jun aurretikan, emantzun elkarrizketa bat El País egunkarian.
bidaiatzen aizalako, eta Espainitik pasazan, eta elkarrizketa bat emantzun El Paisen, eta galderetako bat izan zen hori, zer da K-popa, edo zer da K hori, ez? K-pop, K hori. Eta beak emantzun erantzuna gutxi gora bera izan zen, euskeratuta, K premium marka bat da, ez? Eusko label etorri zaineri burura. K premium marka bat da. Gure aitonamonen borrokari esker lortutako kategoria bat, ez? Nerea baino definizio bastante poetikoagoa geratu zitzaion berari, egia da. Eta hori, honek eramaten dau testu inguru historikora, ez? Nola zegoen herrialdea Namjunen aitonamonen garaian? Ze borroka egin zuten, ez? Nondik dator hau? Eta juten baldin bagea, Namjunen aitonamonen garaira, edo, orain dela urte batzuk atzera, 1950 eta 1953 artean emantzan Koreako gerraren ondorenean zegon herrialdea, ez? Erabat txikituta, erabateko miserian, egia esan, oraindik mantentzen den gerra bat da, hau da, ez dago berez bukatuta, dago etenaldi moduko batean, eta horregatikan Ipar Korea, Hego Korea, eta berezitasun guztiak, berez gerran daude oraindik, baina, 3 urte horiek izan zian gerra fisiko eta gogor baten urteak, ez orduan herrialdea zegoen lur jota, eta gero hori eta gero, 70. hamarkadan etorri zen sekulako goraldia. Herrialdeak bizi berritze izugarria lortuzun, Han ibaiaren miraria deitzen zaio, Han ibaiak gurutzatzen dulako Seul, eta izan zalako hori, sekulako gorakada inoiz ikusi gabekoa, ez? Miserian egotetikan potentzia bat bihurtze bidean jartzeko garapen bat. Ze gertatzen da? Izan zala dena pixka bat burbuja moduko bat, ez? Bai garapena baina nola eraiki izan garapen hori, korrupzio asko eta burbujak eraikiz, eta iritsi izan momentu bat, horrek lertu zena. Eta 80. hamarkadan berriz etorri zen miseria. 87an dago sekulako krisi bat markatua, orokorrean Asian eman zan krisi bat, baina Hego Korean 87an kriston krisia etorri zan berriz. Orduan oso urte gutxian izan zan miseriatik atera eta iruditzen zana dena oso ondo zijoala, derrepente berriz ere izugarrizko kolpea, eta berriz ere miseria eta hori, jendea oso egoera zailean geratu zen. Langabezia pila bat, enpresa pila bat itxi zituzten, eta orduan atzera pauso handia suposatu zuen, ez, herrialde bezala. Eta hor, FMI nazioarteko dirufuntsari laguntza eskatu zitzaion, klaro hori herrialdeak ulertu zuen, hainbeste kosta zitzaien independentzia galtzeko beste modu bat, ez? FMI dirua eskatzen baldin badiozu, berak jartzen dizkizun arauak bete behar dituzu, orduan, itxizian enpresa pila bat herrialderentzako ezinbestekoak zianak, egunero 10.000 pertsona geratzen zian langabezian, jendeak ezkutatu egiten zuen langabezian geratu zala, eta drama guzti hori, ez? Hortik dator baita ere, hasierakotan aipatu nun zein da zure ametsa galdera hori egiten zula BTSek, ez? Klaro, testu inguru hortan, jende gaztearen ametsa bihurtu zen, langile publiko bihurtzea. Ze, enpresa pribatuetan sartzen zirenean denak langabezira zijoaztin, ez? Orduan, hortik dator ikasi toperaino iristeko topea zarenean lanpostu hori lortzeko testu inguru horretatik handator hori baita ere. Baina, segiko dut. FMIren laguntza hortatikan ateratzea lortu zuten, eta historia honek ere aparteko saio oso bat merezi du, egin zuten kanpaina publiko izugarri bat jendeari esanez etxean zeukaten urrea entregaz ezatela mesedez, herrialdeak urre hori batu eta zorra ordaindu ahal izateko. Eta orduan jendeak entregatu zituen bere ezkontza eraztunak, bere aitonamonengandik jasotako bitxiak, medallistak irabazi zutenak medaia olimpikoren bat entregatu zuten bere medaia olimpikoa, ez, urre guzti hori bildu ahal izateko, eta 4 hilabetetan 225 tona urre bildu zituzten, 3,5 milioi pertsonak parte hartu zuen horretan, eta orduan herritarrek ordaindu zuten FMIaren zorra. Wow. Ni geratu nintzen flipatzen kanpaina horrekin, eta hortikan ere ikusi daiteke gero herrialde baten izaera, ez? Edo herritarren izaera, komunitate izaera, edo... Oso langintza beste maila batera eraman da. Bai, orduan,
hau guztia eta gero, K-popa zer. Vale. Testu inguru guzti hontan, batez ere igual, 80. hamarkadan, lehenagotikan ere igual etorriko zen, baina ingurune hortan herrialdeaken hartu zuen erabakietako bat, izan zen, beraien apustu ekonomiko estrategikoa izango zala entretenimenduaren industria. Ez, nundik lortu dezakegu etekin ekonomiko bat, eta aukerak ikusita, eta nundikan etorziteken dirua ikusita, erabaki zuten beraien apostu estrategikoa izango zala entretenimenduaren industria. Hemen esaten digutenean, ez, industria da Euskal Herriaren oinarrietako bat, industria ulertuz fabrika hoiek eta manufakturazioan egiten dian hoiek, Korearen erabakia izan zen, K-dramak, pelikulak, musika, hortik egingo dugu. Eta hor inbertitzen hasi zian dirutza. Osea, hor jarri zuten, esan zuten hemen egingo dugu. Eta K-poparen zabalpena ere hortik dator. Hasiera batean inguruko herrialdeetara izan zen gehiago, de hecho, K-olatua edo K-wave deitzen zaion honi ez, K-popa, K-dramak, K-beauty hori Hallyu deitzen zaio hitz bezala, eta hitz hori berez txinatik dator. Txinan hartu zuten hitz hori izendatzeko Koreatik zetorren hori guztia. Ez da Korearrek emandako izen bat, Txinak emandakoa da, deskribatzeko Koreatik zetorren guztia. Eta hori, da, beste hitz klabe bat guztiontan da soft power deitzen dana, ez? Botere biguna edo botere leuna. Eta hori, herrialde batek nazioartean posizio bat edukitzeko edo eragin bat edukitzeko eduki dezake botere militarra, Korearen kasuan etzela, botere ekonomikoa, Korearen kasuan etzela, edo botere leuna edo soft power deitzen zaiona, beste bide batzuetatik eragitea. Eta hori izan hartu zuten bidea, kulturatik eta entretenimendutikan hartuko dugu posizio bat nazioartean. Eta gaur egun ere, edo orain dela gutxiko adierazpen batzutan ere, gobernuko ministroek eta esaten dute, da kanpo harremanetako zutabe garrantzitsuenetariko bat, K-poparekin, K-dramekin eta K-olatuarekin egiten deguna. Zematen digu posizio bat, sortzen da iruditegi bat nazioarteko beste eremuetan, ez, Hollywoodetik etortzen zaizkigun pelikulek eraikitzen diguten bezala iruditegi bat, estatu batuak buruz, eta aldatzen dituzte, lehendik zeuden ideia batzuk ezarrita, ez? Pelikula askoren bidez, jundia pixkanak aminatzen eta gauza batzuk aldatzen. Hori da botere biguna, eta bide hori hartzea erabakizun ego Koreak, eta hortikan dator guzti hau. Nik esango nuke, K-wave edo K-olatuak olatutxoak ditula, ez? Igual lehenengo olatuan iristen da puntu batzuetara, gero bigarrengoan beste batzuetara, ez da dena kolpetik, baina pixkanaka, bai gaude hortan, eta Goldenen hau, ez dator justu Koreatik, bada Sonic egindako proiektu bat, eta baina bai sartzen da baita guzti hontan, eta sartu da etxe guztietaraino. Gauza. 어둠도 어떤 계절도 영원할 수는 Gaur asko hitz egin dut, ez dizuet utzi tarterik komentatzeko, baina kontatu nahi nun hau. Eta oso interesgarria. Erronka hori hartu denuen, ez pixkate Korear kultura eta Koreako herrialdea K-poparen aitzakiari esker edo ezagutzen joatea, eta erronka hori betetzen ari da, Jora Mujika arrakastaz gainera. Eguerdiko 12 pasata ditugu, Jora, agurtu egin martzaitugu, baina jarraituko dugu, Koreara begira eta K-popea entzuten. Urrengo batean historia gutxixeago eta K-popean sartuko gara igual. Bueno, egia esan oso gustora, Vale. Bai. Entzuleok agur esateko ordua dugu Oiana Maritorenaken be, datorren aster arte. Bai. Goiuri Zeizarandia astelener arte. Eta Jora Mujika, egokitzen zaigun arte. Oida. Guagoaz entzuleok informazioen txando orain hementxen naiz irratian, asteburu ona pasa, eta datorren astelenean gu puntual. Goizeko 10:05 hemen izango gara zuekin, bigarren kafe hartzeko. Keep calm and bigarren kafea.